Arratsalde on guztioi, zer moduz gara? Aizue, badakizu gaur ze egun den. Gaur. Gure eguna, Xabi. Bai, gure eguna da, egingo dugu sarrera ez doiko xamar bat. Bai. Bai. Ze gaur da, urtarrilak amar asteartea, pertsona ezoikoen nazioarteko eguna. Arratsalde on guztioi, eta guk gaur jarri gara elkarri begira, Xabi. Bai. Eta pentsatu dugu, ba, baietz, bai. Nahiko ezoikoa garela. Hori pentsatu dugu. Bai. Bai. Eta gero, horrela giratu gara aurrera begira, eta hor ere, ba, iruditzen zaigu ezoikoak dexente bazaudetela. Beraz, ospatu dezagun, gaur gure eguna delako ezoikoen, pertsona ezoikoen nazioarteko eguna. Eta ohikoa da urtero-urtero neguan maskaradak ospatzea, baina izue ez dugu alderantzizkorik esango, maskaradak ere ezoikoak dira. Eta Maulera joan da Joseba Olagarai. Igande honetan urtarrilak 15 eginen dute aurtengo lehenbiziko maskarada hemen Maulen. Igandetik antzinera, apirilaren 22ra arte bertze 15 emanaldi eskainiko dituzte Zuberoa osoan zehar. Gaur bi batzuek saioan maskarada bat zer den eta ze historia duen ezagutuko dugu eta nola prestatzen duten erakutsiko digute Mauleko gazteek. Bai, behin, baina espaldi, eh? Jo, perko dugu, zelatik ez. Bai. Plan polita da. Bai, horixe. Eta beste plan polit bat EITB-ek saio berria du. Ta bihar, zer, gaur izango du bigarren atala. Aste arte iluntzero izango da ikusgai, ETV baten aurreko astean sexua izan zuten izpide, eta gaur, familia, eta gurekin dugu aurkezlea. Biba Leire Palacios. Biba Leire! Beraz, familia neongo gara. Eta Leire, eh? Oiko ote Leire da. Leire dekin. Ezoiko ote da. Ba, nik uste dut ezoikotik ere baduela pixka bat, bai. Baina bere zaioa ohikoa bihurtzen ari da, eta izango da aurrerantzean ere. Eta Leire Palacios, Euskal Herrian, eta munduan ere asko ibilitakoa, bidaiatutakoa da. Ea ze geltoki ekartzen dizkigun biba zuekeko bidai honetara, Jon Artano, eta bere geltokia. Apa, Jon! Eta, Xabi, gaur irabaziko duzu mesede, ze nahiko ezoikoa bihurtu da zuk irabaztea, zirtzarte. Bai, horregatik. Amazazpita behatzi. Eta ohikoa gertatzen ari da zuk irabaztea. Amazazpita behatzi. Bai. Gaur irabazten baldin baut zure puntuen bikoitza izango. Bai, horri izaten zaio abusoia. Ja. Abusatzen ari zara. Baina jolastu egingo dugu gaur ere. Bai, bai, jolastera dator. Jon, karate eta zirt. Apa, Jon, zirtzat! Bai, egingo dugu gaur ere. Eta gaurko hartzainaren bideoa, bufa, hori ezin duzu egaldu, eh? Sekulakoa izango da, badakizue zer egiten den, hiltzen den ardi batekin. Arizkan bua. Gaur, gure animalien heriotza gertatzen denean, abeltzainok zer egiten dugun erakutsiko dugu. Eta kudeak eta sistema horretan, hegaldun eta lumadun batzuk ezinbestekoak direla ikusiko duzu. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Ongi, eh? Ongi, eh? Bueno, aurrera jarraituko dugu, Xabi. Berztan egingo dugu. Ni aurrera, noa? Hasiko naiz. Bale, hasi ez. Xabi, zertan zarazu ezoiko xamarra? Erdi hori jotarra. Erdi ata ondarra. Mirotzaren kantua gentilen indarra. San Martin txikirekin jotzen dut adarra. Eta zu zertan zara horren ezoikoa. Ukabila jaten dut. Abai? Ezoiko laikoa. Ze superboterea ala jangoikoa. Zorionez bibazuek eginda oikoa. Baina, bakizue, oraino kako egin hazi, eta sortia gazte, bibagu, eta bibazue. Joan dira gabonak, joan dira oporrak, baina gu ezkara inora joan. Ongi etorri asteartero bezala korapiloak atalera. Eta guretzat magikoak dira asteroko gure tertuliak ideak, Maite Normazola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Doia Madarieta, arratsaldeon. Ongi etorri, eta Iñigo Antxorregi.
Apa, gaixo. Zer modu zaudete? Ontxe bertan, krisi existenzial oso ahondisekin, pertsona ez oikue, oikue, zer naiz, nor naiz, zeba naiz, gero gaina ukabile haua, esan dut... Ez du sartzen? Hazet korapioak. Ontxe korapio mental badaket, a ber, desataskatze den. Urren gorako gai bat izan daiteke. Bai, bai, bai. Mingaina dekin zu raikutzea. Grupo perladak, oire gai politxea. Bueno, gaurko gaia maitane beste bada, ezta? Bai, bueno, gaur gauza desberdinei buruz hitz egingo dugu, ez? Hausnarketa desberdinak egingo ditugu, baina bai hitz egin nahi dugu gehien bat bizitzeko grinaz, bizitzeko gogoaz. Eta zer da hori, ez? Zer da hori? Polita bai, ez? Polita bada. Eta zer da bizitzeko grina? Zeaz lotzen duzu, eh? Bizitzeko gogue. Bueno, nire ustez, bizitzeko gogoa, bizitzeko gerrina da, bizitzako momentuetan, ze momentu denak ez dira honak, ez, noski? Momentu honak eta txarrak, eta eraguzetako dauzkagu, momentu hoie guztietan, aurrera egiteko gaitasuna, edo behar bada jarrera. Jarrera izan daiteke, jarrera kontua izan daiteke, ez da. Ni natorren legutik asko lotzet bizitzeko gerrina gogue, detu nahi ozten bezala, goizien esnatzezean nien, hoetik altxatzeko arrazoi bat ukitzi ez gain, altxatzeko inderra ukitzia. Nik horrekin lotzet asko, ba, bueno, pasai juten danatik, ez? Nik ere horrekin, barne indar, horrekin, barne indarra eta baitare zentzu bat jartzea. Zaskotan gure bizitza zentzua galtzen du, edo ez dakegu zein da gure bizitzaren zentzua, eta zentzu bat ematen badiogu edo zergati bat egia da horrek egiten digula bagoizan ez. Benga, manaiz eta gaur ze kaka daukaten eguna ez. Eta benga, ba, aurrera noa egiten dut eta gogotxu aterako dut. Edo ametsak izatearek. Bai, nire lehen zaldi bat irakurrio eta apur bat neuri egin gotezan iri, baina eukidau loturik ganera gure atalen izenaz, eta eukidau zikusiz, barneko korapilu kaskatzen goiezen horrekin arizekin gure amet zak lotzie edo, ez da? Osea, bizitzeko motivazio bat, edo zentzu bat topeti norberen bizitzari, ez da? Korapilu kaskatua ze, bueno, baki bizitza ibilbide gora beratzu ondize dela. Eta erraza alda hori beti goian mantentzea? Ez, ez da. Grin hori? Ez gaina ez da beti goran egon behar. Mugikorra da, eta normala da mugikorra izatea, eta mugitu beharra daukaz, bizitza zer da? Mugimendua. Gora eta bera. Hori da, orduan, mugitu beharra dauka. Egia da, oso bera jutea, edo oso gora ere juteak ere, kontuz esaten duguna ez, polo batetik bestera pasagaitezke orduan, bueno, erdibideko olatutxo horietan egotea. Nik uste dut erdibide hori dela agian garrantzitsua, ze benetan bizitzeko grina galtzen baldin bada, asko galtzen da. Bai, bai, bai. Kontuz polaridade horiekin, esaten dugun bezala ez, gora ere arriskutsua da, ze egin ditzazkagu gauza asko oso arriskutak, baina bera ere gero igotzeko gehiago kostatzen da, orduan. Erdibide horret. Bai, pertsona batzuk erabiltzen dabe zairie zerrin aginek, ez da, honan pik oso gorantz eta oso beruntz, baina berez ondo gauzenin gauz holan olatu onda tipo gure mozin horiek horretan mobiduten dire, ez da. Kontuz, plano bagaoz, encefalograma, emozional, leun hori, kontuz, eh? Baina, bizitzeko gugin askotan, emategu aventura konstante baten bizi behar dugula, ez? Ola, puenti nintzen, ez da izan rafti nintzen, ola, bueno, hori ekarpen personala. Nei beti batzuten bat, etozuzat burure bizitzeko gogu kotzeutukin batea, zerotik hastiena. Ze, emategu batzuten zerotik hastie bizitzeko gogu hori renova jeula, edo izan laikala hortarako bide bat. Zuek zerrekin lotze uste zerotik hastiena? Izan daiteke edo ez, aukeratua balimada edo ez, ere. Karo, karo. So desberdina da. Eta konstienteki edo inkonstienteki aukeratu badugu, ez da? Zebatzutan zerotik aztie bebaizeleike da, iesaldi bat. Eta orduan, atzeku ez badot ondo zarratu, ondo itxi, eta pabarrize zen izango ondo hazi, ez da? Orduan, egia da, agian oso idealizatuta bezala daukagula, ez da? Badirudi zerotik asteak beti izan behar duela positiboa, beti dena datorren guztia ona izango dela beti, eta... Bai, hori askotan izan da ez, ba, indiara noa, ez da ez berdilaren kontra, baina indiara noa, eta baina motxilakin zoaz, eh? Bagizu zerrekin agora nahi zen, ze kontzeptu hau, pixket desromantizatzen nire psikologi lagunduzin, ni pasan un bolara bat, fantaseatzen edo, nahiko nahi errealazan momentu hartan. Ni nahi nun, zerotik hasi, baina beste herrialde bat entan. Hauken begizkota Australia. Eta hor duen esaten nuko. Urtira, eh? Bai, hor duen nahiz Australira,
eta ba bueno, han inglesa ikasiko eta bueno, ba lantxo bat ola topako de pizke bizitze aurrea ateatzeko eta ba ja zerotik hasiko naiz da ondo egongo naiz. Da psikologik esan zin da. Ja. Ta han ondo egongo zea, ani bai. Ja. Ta zu zeure burukin ondo zaude? Claro. Ani, ostras. Ba, ez na ondo. Beste gauza bada hori da, gero zure burukin ondo baliman zaude, hortik aukeraketa hori egitea, hor dut, ja. Claro, ze fun Australire, Ameriketa edo kontxintxina, ba... Mochila, zure buruekin zuez. Oida, zure mochilarekin ba. Arrazoi edak ez. Galanta gainera, gu bagenuen ezagun bat, esaten zuen, munduarekin aserretzen zenean, esaten zuen. Munduari zu eman eta Frantziara joango. Harek ere ies egin nahi zuen nora behin, no? Baina etzekin nora, eh? Baina etzekin nora. Etzuen honen aukeratu. Eta egia da, beste momentu batzutan egia da, pertsona batzuk hori egin dutela, bueno, nik jarna eta diaz, bulinaren kasuan, askotan gerratzen da ez, ba, egia da, ez da labiderik oberena pertsona bat atera behar izatea ez ondo egoteko, baina batzutan ez dago beste biderik, eta izaten da, mogitu eta beste leku batea jutea, eta zerotikan, bueno, zero edo beste, eta batzuri ondo etortzen zaie ere baita ez, orduan egia da, ez dala, ies egin beharreko gauza da, baina batzutan bai ez dagoela beste aukerarik zerotikan astea, orduan hor, desberdina. Bai, eta zerotik aste hori ez da zero utze, beti dagoz, guk atzetik darri guztien esperientzia eta bizipen guztizek. Eta horrek, onerako eta txarrerako, ba, osatzen gaitxu. Eta hori beti euko dugu kontutan, zahe. Hori Australiara jun edo Frantziara jun, baina gu geu goiez, geure motxiliaz, geure bizipenakin. Bai, baina egia da, ez da, askotan, bueno, askotan edo tarteka gertatzen dela, ala beharrez, izan lekuagatik edo fisiko gizarra gertatu zaizulako, ala beharrez zerotik hasi behar duzu. Bai, bizitzak hori egiten dugu, inflexio puntua jartzen dizkugu bizitzan, eta bizitzan dare, momentu batzu dela inflexio puntu bat, eta mugitzen dela, ba, zure zimentu guztiak, seguritate hori ematen zizun zimentu guztiak, dena mugitzen dira. Orduan hori bai dela, ez da zerotik zoazelako beste herrialde batera, baina berriro sortu behar dezu zure bizitza hori orduan egoera hortatik, orduan bizitzak askotan jartzen gaitu, eh? Zero horretan berriro, eta bueno, ba, hor bai berritugula herramienta emozional eta mental asko berriro ibiltzen hasteko, eta jakiteko ez dela bueltatu berratzeko bizitza hori, eh? Bai, eta azte badalan egokitzuko gara egoera barri horrera. Hori da. Ez nahi dugun bezala, aldugun bezala baino. Zer bebai, romantizazio idea hori apur bat apurtuen bidez, da? Bai. Istripu bat eukiot, eta benga aurrera, eta animo, aukera berri bat da, bai, baina egon zeu, hiru hilabete, hoien etzan da, eta gero... Nahiago non egian aukera hori ez ematea, ez? Claro. Etorri da, baina ez da, hori da, mine egiten duz. Kantzerra egin esaten bezala, ez? Bataia galdu du, irabazi du. Bai, bitu orain, neska bat hilda, Instagramer bat, ez? Oso famatua dana, asko ikutu duna, eta las ganas ganan. Niretzako mezu hori batzutan oso arriskutsua da. Porque no las ganas siempre ganan. Osa, porque bizitzan badare, ez, gauzatzu gertatzen diena nahiz, eta zuko goa jarri, ez jarri, ez burrukatu, ez doa hortaz, ez. Bizitza baskotan injustua da, edo justua da bere moduran eta guk ez dugu lertzen, eta gauzaiek gertatzen dira, orduan kontuz ez da askotan gure nahi, edo indar faltagatikan, ez da hori. Eta gero, gertakari traumatikoak gertatzen direnean bizitzan, kolpe gogorra jasotzen direnean, beste bi kontzeptu ere agertzen dira, ez da, baikortasuna, eta ezkortasuna. Bai. Nunko katzen duzu ezuek zen burua, ze aldetan? Uf, bueno. Ni bai korra, ni bai. Bai? Netzako izan da nire salbabidea sada, buelta edo buelta ematea jutea demora guztean. Zerbait txarras eta bai maitanean, bum, venga, beste aldea, bilatu beste alde hori. Eta nahi horrek, venga, tira aurrera. Nik erala, esango nuke. Ni adizkidetzen dago, neure barne paile zorrotzorreaz, eta egize da, baikorra edo ezeskorren artin, baikorra. Osea, baikorra, ba, bueno, aurretik zer dagon, kuriosidade horreaz. Eta zer einaldoten horreaz. Eze, japikraziara saltu egin, eze, baina... Bai, lehen izketan aritu gara ez da, eta bereizi dugu gauza bat, eta nik uste dut nik hortan kokatzen dudala nere burua, etortzen diren gauza guzti horiei modu baikorrean uste dut erantzuten diedala, baina zer etorriko den horri askotan modu ezkorrean? Behiratzen dut, orduan, bai bitan banatuko nukela nere... Burua. Nere barrua. Zedertu, dualitate hori ez da. Bai, lehen aipatzen aritu gara, gauza bat orain eta ez da, etorkizuna ez da, nola hartzen duzun hori. Nire... Bueno, pixka kokatzen nahi zorre, baina higuel gertakai hori edo jasotzea nien, higuel egizean nire lehenengo reakzizue ezkortasunetik izen lehikela. Hori rekonozitzet eta
ez da gendin ningun problemek esateko. Baino, jo, denbora egin egizi, bai ere bueltie, ez, esaten a tortillei bueltie ematen, ez, eta bizket bai kortasunetik ematen gauze, orduan, bai, ez da galdera erraza, baino, bueno, interesanti da. Bai, eske guri esan digute askotan, errealista izatea, negatiboa izatea dela. Hor, aldatu barra daukagu, zera. Eskotan gertu daudelako, ez, ematen du. Bai, eta ematen du, ze... Gu izegi asko beldurretik, edo beldurrak, edo egoera mingarri horiek saiestu nahiean. Eta saiestu nahiz edo etorri egiten dira, orduan. Ni nahiz eta jarri oso errealista edo oso negatibo, ez da hori ez gertatu behar. Orduan, nire jarrera balima da pixkat esango gertuko, bueno, ba hori etorriko da, eta, bueno, ba harrapatu nadia eserita, ez? Ba, desberdina da, baina guri esan digute beti, niri behitzat asko da ez dute joan maitan, eskek, ez da etzon berre, osea, errealista goa izan, zer da errealista izatea, geizki pentsatzea, geizki pentsatuta asmatuko dezu esaten askotan kontuz, erreflan guzti horiekin ze batzutan arriskoa daukate. Bai, atentzioa eman digu, zuk esan duzune kontzeptu bate, japikarrazia esan duzune. Esan nahi zen nuen horrek. Pentsaten dut baten batek jasmauniku dala. A ber, ondala ez dakit, hogeta bosturte baino gehiago, ez dut, ezin izen dut berreskuratu artikulu ez, eganera idatzi zen, egunkari baten, eta han jartze ban, la felicidad por decreto. Ezan eban, aiba, bitu, ze ikusi duko, eta ondala egitzi, liburu baten bitxartez, ez dakitze ganera izan burue japikrazia berez ez dana, eta zelan saltzen deuzkuen, postasun absolutua, zoriontasun absolutua lortu behar dugula bizitzan, eta hori dela bizitzako helburua. Baina guzurre da, lehen esan dugu modun, bizitza gora bera hondiz edaukoz, estorpezuka azten gara, eta orduan ikizibi dugu gestionetan, eta aurre etzen dugu guzen erremintzakin, ba, bueno, ba, egoera, zail, gatz, beldurgarri guzti horreri, ez da? Osea, ba, hori, japikrazia da, ba, bueno, ba, ez da, bueno, japikrazia. Horri txikotze. Bai, ez. Hor, nazten da askotan, ez, uste dugu hori, happy flower dala nahi ba, ez hori da saiestu nahi izate alde negatibo hori bizitzan dagoela. Eta badago. Biak daude, ez, bizitzan dualidade hori dago, eta horiek integratzen ikasi barra daukagu, ahal degun oberen. Edarki, beno, gaur ere gonbidatu bat izango du, Inigo, eta gaur ere aparteko elkarrezketa bat egingo diozu, aparteko zure txoko horretan, aparteko gonbidatu bat. Bai, igual, aparteko gonbidatu, bai, hori aurra duzen, ez? Iguela atalai otzein lekin xo emendik aurrera, pasa txokoa. Ez da, kiputatzen. DLS, pasa txokoa. Inigo txokora, ez zango dizu. Inigo txokora. Inigo, bazu prestatzen zaren bitartean, bau gaurera jarretu dugu, beraz. Oso ondo. Zure lekua lasai. Artzi garrik asko. Oso ongi. Bueno, orain hain bate kontzeptu atera ditugu orain arte, ez da? Baina, idoia eta maiten ez zuek, izgako batzuk edo baituzue guretzat prestatuta. Bai. Esate baterako baikortasunaz arituko zarete. Bai, hori ingo duguna da, pixka bat argitu zer da baikor hori izatea. Oso ondo. Ze, hortan, nahasmendua handia daukagu idoiak esan du bezala, japikrazia horretan, baikorra izateak ez dauka izan beharrik denbora guztian zoriontsua izatea eta denbora guztian pozik egotea. Hori ez da egia, ez? Gu ezin geha happy flower bizi denbora guztian, ze bizitzan momentuak daude, ba oso negatiboak edo mingarriak dienak. Baina bai da, esan duguna, egoera zai horretan ikusi ahal izatea, hor bertan ere badagola zerbait ona, eta alde on hori bilatzen eta aurkitzen espazioa eman da, ba gezki sentitzeko momentu hori izateari. Ordun, alatu barra daukagu pixkat baikortasun honen kontzeptu hau. Bai, apurtzu bat hausnartu daigun, ez da? Baikorra izetik dualidade bizitziek dokon dualidade horreaz, dauko bertan barneratute bebai eskorra izetik, eta horren bizen tartien zelan etzen dutzogun aurre gure realidadiari, ez da? Eta horretarako bebai daukoguz gure burue babesteko mekanismo batzuk, ez da? Gure nia edo egoa babesteko. Eta hamen dugu batzuk aipatuko dugu, ez da? Burune... Hoi justo ez dago bat, baina hitz egin dugu ies egitearen, australiarea jutearen, ies egitearen. Eta hauek zer lirateke, egoera gogorren aurrean edo oztopo handien aurrean gure buruaren mekanismo batzuk? Ez que gure gorputza oso inteligentea da, eta guk askotan ez diogu kaso egiten, baina gure garunak asko daki, bakarrik guk bere mezua jasotza kosta egiten zaigula. Eta hau da bere mekanismo bat, nik egoera arrotz batean adaptatu beharra daukate egoera horri, nire superbibetan
supervivenzia lik eta oberena izateko ordun mekanismo hauek gehiago daude ere, baina gaur batzu bakarrik ikusiko ditugu. Sate baterako idoia zok zein nabarmenduko zen duke. Baigulamentik hasiko gara erregresioa, ez da? Zelan aipatu dugu, geure burua zelan babesten dugun atzera pausukin. Bale, a ber, beste, bueno, zango, beste guzur bat kontu duzkuena da, bizitzan beti dana aurrera eta lineala dela, ez da? Ba, holan ezin zizien, orduan, geure burua babesteko, egoera gogorre dolatz baten aurrien, nahi barik geratu etzen gara eta gure zikizmue atzera etzen dago. Eta oso adibide, oso politxe izeten da, ba, adibidez, ba, ume barri bat dagonin familizan, da, ba, bueno, anaiz edo arrebazarna, ba, derrep, Erpentin eskatzen daube bai, txupetie edo eskatzen daue, ama, neupe zeure altzun nahi otegon. Umetu egiten ari da. Umetu egiten dire, horrek zer nahi daue zan, atzera pausotxo bat evolutiboki enbidabela indartu eta barriro aurrera jarraitzeko. Baina nahosi jope bai ukitzen dugu zer, errezin niek. Eta behituzten bat diskusioetan egiten degun gure aur edo nera bezaroko jarrera hori hartu. Orduan, hor guk, momentu honetan, orainean, atzera juten aikea jarrera hori hartzen. Orduan, adi, adi hori egiten duguna, eta esatea, ui, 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 ni nola nago erantzuten orain, heldu bezala, edo nere txikitako ume hori da jo hemen, ez? Erantzuna ematen, orduan askotan, erregresiontara juten gera, atzeraka. Bai, batzuk esaten dabe, infantilizau einaz, zezin dut, nire ni helduaren aurrien egon, eta bestiaz, baganorazko harreman bat. Eta pentsamendu ezkorra, asko dauka ere erregresio horrekin infantilizazioekin, ez? Como ni asarratzen naiz, hau ez zait gustatzen eta ni bizitza kaka bada eta hola nago, ez? Horren aurka ezin dugu ezer egin gora hortatik an. Eta ze beste kontzeptu azpimarratuko zenukete? Bai, proiektzioa ere ez idoia oso interesgarria. Bai. Ze proiektzean imaginatu orain idoiakin hitz egiten nagola eta idoia neri hasten zaitela esaten, Maitane urduri ikuste izut. Eta ni, ke ba? Ni urduri? Ni ez nago urdurei, ez gomo, eta niri esaten dit, edo nik idoia idoia, nik oso nerviosa ikuste izut, eta ni nago oso nerviosa. Zein dago nerviosa, idoia ida pixka bat niri esaten ez, eta orduan gukiten dugu proiektatu besteengan, guregan askotan ikusi nahi ez dugun hori. Claro, eta guregan ikusi ezin dugune, gure akatza, gure beldurrak, gure ezintasunak, kritikak, Etzen dugu bestearen gan jarri, ez da, ba, ni gaur goizien, bastakitz, ba, berandu jaginaz, ezin izen dut armozurik zan, kotxin korrikan oie lanera, pare bat semaforo gorriz pasau otez, eta, ba, idazkarize ez dago, gaixorik dagolako, eta ezin izen dut laneko atie zabaldu, eta berarekin azarratzen az, da, esatu, hau beti dago bardin zer gertatzen da, arazuen horrena da. Bere nahi dazkarizena edo ni neu jatxartu etorri nazetxetik. Orduan, nik beste pertsonaren gan proiektatzen dut, nire ondo esan, nire azarrea, nik neure buru aguntau ezina, ez da? Erderaz ez harritzen esaten dana, konfidantza dagoen lekuen, nazka emoten dago, ez da? Orduan, noaz azarretzen gara azarritzen. Geure azarrien noregan jartzen dugu. Bestekin, hemen, dago, askotan guk esaten duguna, dela, niri ezait pertsona hau gustatzen, ez da esatu dugu ez, edo, zer ez eizu gustatzen beste pertsonan gan? Proiektatu egiten nahi ezuz, bestela ez zitzezun ez da inporta ere egingo, ez daño, molestatzen badizu, agian zure barruan badago hori. Bai, pasadan aztin aipatzen gendune foku norberen gan ipinizta, eta proiektzin hori azue, bai, etxat guztetan pertsona hori zelaku edan edo zelan esaten daben jo basaiatu gaitxizan, nire parte zein ikutu dago, ez da? Osea, nire zatu zein... Zer mugitu dit, nerik? Naitxe bestiena esan, nik sentitzen dut, zo zer neuri eda. Eta disoziazioa esate baterako zer da? Bai, horrek dauko zeikusi handize pertsonok osotasun bat gara. Haber, labur bildu esan da, razionala eta emozionala ez da. Eta normalien, batera juten dira, razionala eta emozionala, baina momentu oso impactantik dizenin eta batez behigul egoera oso traumatiko emoten danin, banatu etzen dire. Eta hori da, supervivenziarako antolatute gure zikizmue dauko zan mekanismo guztizek. Aurre egin alizeteko eta aurrera jarritxo alizeteko. Bai, buruak ezin du egoera horrei aurreekin, bueno, buruak agian igual ez du nahi ikusi, ze badaki emozionalki impactu handia izan behar dela, orduan, bakoitzalde batera doaz, ez dago koneksioa, orduan egin behar dana da poliki-poliki, hasiera batean ondo dago, ze horrek egingo dugu momentu horretan, ba ez lehertzea, ze pentsatu guri emozionalki gauzak gukusteguna, baina askoz ere gehiago eragiten digutela, orduan gorputzak mekanismo hauek atera behar ditu, baino terapiara edo edozein lanketa egitean egin behar duguna da hauek ikusi, eta hauetatikan atera, hauetatikan ikasi, ez da gero hemen esan duguna disoziazioan adibidez, burua eta bihotza, batera jartzea, Juan, koherentzian.
Eta entzundakoak entzunda baikortasunari buruzari gara, Maitane, zer da baikorra izatea? Bueno, kontzeptu handia da, baina niretzat bai da oso garrantzitsua bizitzan aurrera egiteko, edo bizitza aurrera egite hori baino hobe bizitzeko baikorrak izatea. Ze gu oso negatiboak bihurtu geha, gizartean orain jarriko bagenitugun 10 pertsona hemen gure aurrean, egoera bajartzen badiegu aurrean, seguro, alde negatiboa ez daigula kostatuko inorrei ateratzen. Eta alde baikorra, segurazki gehiago kostatuko zaigula. Baldi baikor hori ateatzen badegu konstruktiboa, da pentsatzea, sortzera eramaten gaitun pentsamendu. Agu ditugu pentsamendu asko. Eta askoak, bueno, asko gehienak ez dute balio ezertarako. Ordun, konstruktiboa balimada, sortzaia balimada eta laguntzen badit, ordun hartu pentsamendu hori. Hori bai da, erabili behar duguna. Eta besteak, utzi, orduan pertsona baikorra dago bilatzen egoera horretan nola alde jarri situazio hori. Esperantza ere da, ez? Esatea, orain da situazioa oso txarra, badakit oso txarra dela, baina sinisten dut, orain nahiz eta ez ikusi, zauda beste gauza bat, nahiz eta ez ikusi, hori ona etorriko dela. Ze bizitza zikloak dira, ziklikoa geha, eta ez da ezer, ez da ona etxerra, betirako gelditzen. Orduan pertsona horrek ikusten dut, nik adibidez, terapian askora biltzen dela, detektatu, gelditu eta alde jarri. Eta da, nik konturatzen nahiz egoera batean adibidez, pos jarri nahizela horrela, ez, eta burruka nagola, eta esatea, ostras, konturatzen nahi nahiz, burruka nagola, orduan, gelditu, Maitane, pausatu, eta orain nola jarri daiket alde goerau. Bueno, ba, deitu gingo dio, deitu behar diotenari. Edo esango dut, esan beharra daukatena, edo barkamena esango dio, ez? Hori da alde jartze jutea. Situazioa etorriko da, orduan, hau da pixka bat. Tortillari buelta eman albalima da. Bai, hori da. Oso ondo idoia eta Maitane. Zatazte berreitere gure ondora. Erki, ze interesgarria, eh? Oso, nik asko ikasi dut. Bai, bai, hori xo. Bai, asko ikasi dut. Bai, hori xo. Eta orain, ba, txanda emango diogu Inigo Ansorregiri. Ze Inigo oso kerrez baldin bagaude, prestadete, eta jakinaiko genuke norduzun zure ondoan. Baga hor dago eta albun, betu, bizitzeko grine zaigea izketan, eta beste jende asko nartin, nahi beak pizteit grine hori. Asko maiet, gaur albun jarri diren pertsona hau, lagun mine da, eta beak, beare oso ondo ezotuko uste, bea da Telmo Irureta. Zer boleta, ha? Gustatu da zu Telmo, aurkezpena. Bai, asko. Txintxo portan ez orduan, momentu txintxo portan ez. Oso ondo, bai. Bueno, ba, bakizu, Telmo garun paralizize daukea. Eta nina izun galdeu, Telmo, ze txiki txikitatik izan duzu, garun paralizize hori. Nola izan zan, oz, ze pasau zan? Ba, bi urte nituen, eta non ondartzen, jolazten, da repente ezkerko eskua azizitzaian mugimendu aharro bat iten, Manik enu nahi eta mohitzen, bakarik mohitzen zitzaia dauban bazpare amana jo nintzen erakustea. Nezan zuen bazpare medikoa jungoztia da behitzea. Zumaiko amuratzea gira junginen, da bazpare egintziaten mugien dupoa altzuk, ba adibidez eskuakin haua ikutzeko edo berriak. Da eskuiko bez, eskuiko eskuakin lotzen nun, baina eskerekoakin ez beste nun baiten ukitzen nun. Da, orduan, bazpare Donostia etorri ginen, da, ez egiten zeren ekan. Esan zuen hasiaren luzazien de kodo. Da, orduan, eskaiola bat ipini eta etxea. Ostra. Eta... Eta alako baten garrun paralizu zaitzea. Ba, egia uren gogunean ja gaxi-gaxi ipini nintzela, eta hiltzeko zorian egon nintzen, ba, amen nao, gauneko palizia dakat, odutik. Eze palitiz baten ondorioz. Hiltzeko zori zen? Bai. Erabatea bigarren jaixotza bat izango zen, nare ez? Hori da. Nien ez gogoratzen baina jakina, minuzbalia ez dela izan jaiotzeko zerbait. Da hiltzorian egon nintzen, ba, ja, bigarren gogon. Jaiotza hori, urteretze hori, ospatzen dut. Zu gaina urtien bi urtebetetze ospatzen duzu, bat urtarriak 8, ontxe pasadona, zorionak. Ezkerrik asko. Eta bestie, Uztaiak 30. Gaina data nahiko berezize da, ez? Uztaiak 30 bestelare. Bai, koinzitzen nire izan urtebetetzeakin,
Hora, ba, urteretetze hori, banatzen dugu, da, hora, protagonismo pixka bat, kentzen dira, eta jaza. Da, baitu ze kurioso, ba, bete ditut hogeita malau, eta horretan beteko ditut hogeita amabi. Hori da. Hori baiela ez oikoa, eh? Ba, oso ez oikoa da, bai. Gaina, betxu, azkenengo ospakizuni ni egon nintzen, inbitabin ninduzun. Bai. Eta, bueno, ba, aukera politxe da barkamen askatzeko publikoki, ze karaoke abestu nun, eta hori bai zentzala gertakari traumatiko. Etelmo? Bueno, bueno. Ez zinun hain gaizki abestu, eh? Nik okera, ba, abestu nun. Jungo gara txikiteko gara esetat, Telmo. Vale. Ze, zuk nola bizitzen vale. zenitun txikiten gara esek egoera honetan? Ba, nik agotza nahiko zorion txua gogoratzen ez, behiz izan ez, familiko babesa maitasuna dagoz ban, eta izan bat ere zaila. Egia da, ba, lagunak egiten zituzen gauza batzuk, edo jolaz batzuk, niretzako ezin eskualzia, baina beste gauza batzuk egiten ditun. Izen lehike, igual, azten zinutzen eran, hau da, Telmo heldue bilakatzen nahi zinen eran, eta egoerien, ba, bueno, kontzientzi geixo zenunin, orduan gogorro suponitzie honen danak? Bai, nik uste, guain, zaio gara, leno baino. Ja. Yeah. Zer leno, txikia izan da, ba, beti zaude zure jendeak inguratuta. Da, gero, ja, hortik ateratzen zanean, ja, jendeak ez daitu igual ezagutzen edo igual maitatzen orduan, ja ite izue epaitu ba jakin gabe yeah. zeintzean da orduan, ba kontrolatzen zea ui, nola ikusten nauten kanpotik. Yeah. Askotan entzun izen dizut, ez kanpoko begira da hori, batzutan gurpila ulkixen neoteatik bakarrik, ba batzuk igual erruki geixegikin tratatzen zaitu bela, eta beste batzuk aldiz ikusezin eba zinen bezala. Ba. Horrek zuri, psikologikoki nola ere jizu, Telmo? Ba, ni beti izan ez pixka pasota. Oan, importantzi gehiagi ez diot ematen, baina momentu batzutan, ba, bai, ematen du mina. Ja. Doan, ikasten ez zua, zure burua animatzen. Eta maitatzen, bai, pixka. Baita, baita. Bai. Horrek sortu izkizu igual autoestimikin eta arazuek eta konplejo batzuk igual hortik. Bai, bai. Nik leheno autoestima banun, osea, nahiko txulito nintzen. Eta ez dakit, ni oso kapaza eta oso ondo ikusten nintzen, baina egia da, guainala gutxi pasautako gertaia batzuk, ino, komentario batzuk, begira batzuk, ba, asko dianean, ja jundia akumulatzen, da bai ja eta pertsona bat da, pertsona askon iritzia, orban ja afektatzen dizu da, orban autoestimak erai beraka egiten du. Horri aurreiteko lehen familixen babesa aipatu duzu, segitzeu ez, familixen babesa horrek. Segitzen du, lagunak, edazu, ere bai. Nire, bai. Lagun ona, lagun ona, claro. Oan lehen ona, oso gauza, politiak eskaini dizkiazun, banik nahi nuen zerbait hola, politia, esan zuri. Ai. Ni zurekin nago nean, pospozik jartzen naiz. Nire pospozik gatzen naiz beti zurekin. Bai. Etxeko plano isek egitu honen, McDonaldsetik gafaxe hartu. Ingo alde, gaur. Gaur, jo, hemen dikertun da, nik uste dimerko benukela. Nik uste baietz. Nola lortu duzu, Telmo? Nik asko mirestez aiut, hori ere bakizu. Nola lortu duzu, holako autonomixe eukitzie, eta, a ber, ez naiz fisiko bat bakarrik gain. Nola lortu duzu? Ze bakit ez zala erreza izango? Ba, nik uste tuko gala izin ezkoik ez ikustia. Dago ez aldi bat, beti agerpikatzen, baina ezkazko guztaren zait. Ez daki seguru zainek esan zon, ba nik lapurtu egin diot. Da, esaten du, ikomo no sabia que era imposible, lo hizo. Hor ban, zuk espalin badakizu ezin ezkoa gala, ba, zaiatzen zea, nola zaiatzen zean, ba, azkenean igual lortzen duzu. Ba, ikorra zea, la, alegizia. Ba. Eta, nik uste bai ez. Eta, gau, zu, joe, ikasli ere izen zea, eta unibertsitatea jute zinen, magisteritza. Bai. Adibidez, nola moldatzen zinen, eta nire beste galderi da, klasien, ze topatzen zenun geixo, erraztasunek, ozailtasunek? Bueno, ikasien lehenengo
magisteritza eta egia neka laguntzai bat, enara oso maja, emberik salbatuko ez. Enara guapa, musu. Eta... Hori zan parentesi bat, eh? Ba, oso ondo, oso ondo. Eta... Egia behar laguntza ezin ba, daneako apunteak atzeko edo beti zuen erekin. Eta gero, ba, ondo, gerak irekin ebai ondo, ezakit, ebai etapa ezberdina da ez, ze ja ez gehumiak universitatean gauenean, beste eldutasun komilatean, aldutasun bat badakau. Da, ondo, ondo. Nire bai egia da oso irikia nahi zela, orduan, nobait zerbait ezatea, o galdetzea, o espanin bada gehiagia usatzen, bani lantzatzen aiz dago, bai ja ikusten duenean ere jajera hori, ba, ja apuro gutxi jo ematen du, edozei buruz hitz egitea ez. Gero, magistra eta bukatu, ez honu, zein goet guain, ba, pedagogia, como pa kompleta. Nahi, ez dago, ja handikan antzakezko da, mugitu nintzen, ez ono, hause bai politxea. Eta koizidu, egon gainataen. Egia, han ezagutu ginen. Esango zenuke, ze bueno, lehen aipa duzu txikiten, igual, ba, besti gilezituen gauzeek ezin zen itulain, eta igual bizitze soziala bermaute ikusiko zenun, ez? Bermaute, barkau. Oin, heldu ezean nien, zure bizitze soziala, ze kalidadetako dala esango zenuke? Oen momentuan niko zen nahiko hona da. Bilatu ditut eta okitu ditut guztok dituen gauzak. Igual ez dira egingo nituzken guztiak, baina asko bai. Baina guen ikan asko dakaten iteko, ba ilusioa mantentzen da. Eta batzutan ez dakit, bizitza soziala mantentzi ere ez da erreza izaten, eta pasau izentzatzu zurire. Horreke igual izen da beste faktore bat, ba, lehen aipatu ditugun autoestima arazuek eta konplejuek oraindik eta gehiago elikatzeko? Bai. Bai, nik uste bai ez. Guainala urte gutxi, bueno, ez dakit noiz izan zen zehazki, baina hasi naiz ere bai psikologoan joten, da guain oso modan dagoen osasun mentalan gaia, ba, ebai nik uste ondo da. Eta laguntzen du. Noizian behin dago baitekin, dezagatzia. Da gaina, igual ezagunekin, edo familiakin, egia da ezin duela guziz objetiboak izan. Orduan, igual komentaiuako ez adizue lagundu nahian, ba, ondo da kanpoko nabaitek. No, begiratzea. Garko titularra nahi zutek harri, galdera batea. Habe? Telmo Iruretak bizitzeko grina du? Bai. Grina da du, gogua, iluzioa. Gio egia da itzein ezuelare baileno zentzua bilatzea iburuz. Nik uste kasuatzeko den lagundu dezakera, baina nik guztan hau bizitza honetan zentzua guaindik ez diot ikusi. Bueno, orduan horre beste lanketa da. Baina, baina, ez baina balio dit, eh? Bai. Enei zaiatzen, bilatzen. Behin elkarizketaren galetu zeaten, zuretzako bizitzak zeina bizitzaren zentzua. Da esan, ba, nire guztiz, ez daka. Baina, bueno, tampoko me hace falta. No, ni ono, ono nago. Zentzu gabekeri honetan, pozik. Oso ondo, ba, zentzu gabekeria ez, zentzu duna benetan izen da, zu hona ekartzie, eta hori nahi dut hor albuen daun jende honekin elkarrizketik jarraitzie, orduan, importazio bat zu area jongo geha. Bale, eramango. Eta baina nik emabertza juz, ezken lan altik ez zuzaten. Bueno, bueno, hau da afaria hau, eh, amatko nuke ez da. Bueno, afaria ez dakik guen goduzuen, baina merienda garai ederra bintzat, ematen ari zarete guri, eh. Elkarrizketa oso interesgarri hau, Patelmo. Gaixo, Telmo. Hola. Gaixo. Gaixo, Telmo. Beti lotzen zaitugu antzerkiarekin, ez da, antzerketa zu hor lotura sendoa daukazu, eh? Antzerkia zuretzat terapia moduko bat izan da, edo da. Bai, nahi balio dit, eh? Da, gauzazko, nireak dianak, ebai nire personajei gehitzen diegunez, ba, dezagatzeko,
ondo da. Eta ere bai, igual nire errealitatetik gertu ez dago jendeak ezagutzen ez ditun kontuak ba ezagutzeko. Oan dago, oain, hau jakingo dezute, toma. Eta esate baterako, antzerkiak balio dizu lehen esan duzu, ez da? Bizitza honek agian ez daukala zentzurik eta agian ez duzula behar, ez da? Antzerkiak balio dizu, bueno, elduleku batzuk topatzeko, edo zentzugabeke hori, keri hori are gehiago abstraktuago bihurtzeko? Bai, hori bai, hori polita da. Antzerkia azkenean jolaz moduan atzeman ema dezu, ba, bizina ez jolazten. Bai, ederra da, Ez bolita, Jolazean, bai, jolazean bizitzea. Bizina ez jolazten. Atera ezakegu gaur titular hori, ez da? Bai, kamizinta pilo bat diko guztentzatzen nik, ez da? Bizita asko gaur, Bai, bai, bai. Humore honaz eta bizitza jolazten, bueno. Bai. Bueno, Goia sarietarako izendapena era jasota zaude, Bai. Zorionak, Zelmo. Zorionak. Aktore berri honenaren kategorian, ez da? Nola izara bizitzen momentu hau edo garai hau? Oso pozik. Zer nola, dana hain... Ez da, zer barria, ez bardina, ez da eguneroko notizi bat hori hor bat. Nahet atope gozatu, aprobetxatu eta esperientzia hau bizi. Gero zaria zeinak edo nago, ba, bueno, ikusiko da, baina bitartian disfrutatuko, deu, pixkat elegante jantziko nahi, zaga eta. Bai. Noiz dira, Goia sariak? Uztaiak amaika. Urduri zaude? Oendik ez. Ez? Oendik denbora badago. Bai, oendik denbora badago. Eta zuk uste duzu prestatuko dutela holtza zuretzat, Telmo? Nik uste bai, ez. Bai. Aunque sea disimulatzeko. Pero ez dela, ez da nima dago prestatua, edo, oban, zaria ez da nire zako. Hori da, spoiler. Hori da. Ba, esan duzu, orain dik ez daula urduri, esan duzu, baina behar bada zure izena esan dezaketen momentu hori gerturatzen joan ala, ez da? Ba, momentuan pixka ez dagoro baietz. Etoriko da urduritasuna, edo? Bai. Etxuxa hori, ja. Zerbait baduzu esku artean, beste proiekturik, beste antzeslanik, pelikularik? Bai, bueno, antzakiakin zergitzen dugu, zezberdinak lanakin, eta oengoz hori emanaldi asko askau oendik egiteko. Bai. Eta bestela, ba, iraztea gustatuko lehitzaiak. Zerbeti esan dut, ba, iraztea gustatzen zaitela, ba, kontuetu nahiz, ez dara guztiz hori. Guzaten zaitena da, ja idatzita aukitzia. Oza, ja lana egin dela honean. Hori neri ere bai. Oren ikustiko da. Eta zer guztan kulitzaizuk idaztekotan? Ba, adibidez, liburu bat. Egia aziera badakatela. Igual, hiru kapitulu edo hola. Nahot ban, badakat intentzioa bukatzeko. Ez dakin noiz. Zer, enaiz inigo bezalako... No, ez dara, disziplinatua. Bueno, igual, bia iatziko ez. Baina, kalo, bia... Ez da, irizten azko da. O, igual, izango da... Ebai, okubauta... Gabitzen hau den, hori pentsatuko ez. Hori hau eto gelditzen da. Bidean lagun asko egin dituzu? Bai. Bai, lagun asko eta honak. Hor bat. Danakin ikasten eta danaz gozatzen. Bai, holtza gainekoak, kamara atzekoak, denetarik ez da? Bai. Bai, polita da. Eta mundu jo honetan ba, bada zerbait danak partekatzen duguna edo. Baitugu, no? Bizitzen aurrera egiten duzun bitartian, ba ez dutzen duzu zurekin komunean askoakan jendea. Telmo, zure bidelagun horietako batek mezutxo bat bidali dugu, zuretzat? Zein izango da. Zein izango da, nahi guzti ikusi? Bai. Ikusiko dugu? Ea ba. Telmo, Telmozkito, sorpresa, sorpresa, Telmo, hola. A ber, eske jango zaitut. Jakin dezala Euskal Herri osok ze kariñosoa zean. Telmo da munduko pertsona kariñosona. Telmo da, eta hau behak ondo daki, esaldi hauek ondo dazki, bihotz formadun piruleta bat bezala. Sugus bat bezala. Urdinoitakoa.
pixkatzen palagosoa. Baina nik hola esen maite zaitut, zora garria zea. Gustatzen zait, zure parrea, osea, zure parre eskandala oso horrek nahi bizi ematen dit. Hola, hau azabantzalina. Itxen ezu parre munduko gogo guztikin, eta hoi, favorez, eta zu galdu. Gustatzen zait, errean hola esatezun, lagotan da hola. Hoi, ikeragarri guztatzen zait. Gustatzen zait, zu daukazun inteligentzia eta bizkortasuna umorea sortzeko, umore beltz, azido la biurri hori. Hoi, bakarra eta zurea da, Tel, asko maite zaitut. Agur. Nik ere pila maite aitzi behar. Zein behar zu polita, eh? Oso polita. Jo, emozionatu naiz. Eta bera nolakoa da, Telmo? Bea, bat zora gaia. Lagun bezala, me encanta, eta beharkin lan aitiare bai goza da bada. Osea, aitzi behar buruz zebait negatiboa nik ezin edesan. Oan dana positiboa, eta nahi laguntasun hori mantentzea, eta ez dakitza ezan. Da zora garaia. Da gaina berkin oso ondo pasatzen dut, eta pare asko. Hori batez ere. Ezu, ba, nik gaur beste, bueno, laguntasun bat sortu nahi hemen, ze Telmok bere garaixen aipauzin, ba, bueno, bere motibaixo handinetako badala jendiei laguntzie, ez da? Eta gainean, hola xe botazin, jo, ba, guztako ziten izetie, o saia hau behintzet, coach terapeuta. Eta bitu ze kasualia, Telmo, platuen coach terapeuta badaukeula, Maitane, eh? Horro nik nahi nizun, Maitane, ez da egit, Aberze aholko emango zen isoken, Telmo, io... Telmo, animatu ez, ja, atera balima da ez, zure barrutikan gogo edo nahi hori zerbait egatik handa ez, eta umorea, ikusten da zure umore honekin, bizitzari umorea jartzeko modu bat da baita ez, eta bestei laguntzeko orduan, daude hemen, inguruan Euskal Herrian eri asko guztien zaitz, askotan kanpora juten geha formazioekite, eta hemen badaude, nik bai aurkituet hemen eskola bat asko guztien zaitela, nik animatzen zaitu pila bat, Telmo, bertara jutea, egitea, eta zu gero izatea, coach terapeuta, Telmo, osea, bai. Ez que ekazko, informatuko nahiz. Bai, izango izut gero, eh? Gero kamaratzean izango izut. Bai, telefona nago izut gero. Izango izut. Baina lehen bizi liburu iratzi behar du, eh? Bai. Idoia, zuk ze aholko emango zeniok, eh? Bueno, lehenengo, Maitanek esantzun azlotute, hartuxu bierdozun denpori coach terapeutiko formakuntza amaitzi. Gaur egun inzelan dagoen eratute formakuntzie, ba, bueno, aldan modun supongo eiko bela, baina zuk hartuxu bierdozun denporie. Eta, ze zangotzu, Telmo, nik gaur ezagutu zaitxuk, eta aitziberren definidu zabena, amen horrin daugot. Osa, segidu isu izieten, zaren moduku, eh? Osa, zuk transmititzen dozune, zemat pertsona, supuestamente ondo daozenak ez dira kapazak sentitzeko hori. Osea, zu egotiaz bakarrik hori transmititzen dozun, ingurun transmititzen dozun guztize, da oso nuragarrize zure albun gaozen entzako. Ba, ez kerek asko. Eta inspirazio hori behar da. Ba, zueke bai, eh? Zan majoz. Telmo, animatuz inspirazio hori behar du jende asko momentu honetan ez, bai korrak izateko asko gozatzen zaigu, adibidea behar dira, orduan, erabili. Ondoriotara pasatuko gara? Telmo, guk hemen egiten dugu normalean, amaieran ronda txiki bat, labur bagoitza gure ondorioak botatzen ditugu gaurre esandako guztiarekin, eta zu izango zara azkena. Amaitzeko, nork hasi nahi du? Betxo, ba, nik hasiko naiz, ondorixu baino gaixo eskertza eta aitortza bat, betz. Nik hemen askotan reibindik bat norbere buru esparriteko garrantzi hori, eta ba, nik ez importantzi bat esoten nire alderdi horri, ez da, nire buruei parriteko kapazitate hori. Eta hortan irakasle oso fine izen da hemen albun dagozten gizon guapo hau, eta, orduan, nik ondorixik ez dagoen, nik eskerrik asko handi bat lagun asko maite zaitut, eta jarra izagun urlasik. Eta nik zure bai. Poco, gau merinda, eh? Gau merinda. Urrengoa, Idoia, zuk? Bai, ia. Nik aldarrikatu nahiot,
pertsona guztiok dokugule eskubidie gure bizitzako momenturen baten. Geratu, sentitu, pentsatu, eta aldaketa bat biher badugu, aldaketa hori aldogun neurrien plantietako aurrera jarraitzeko. Eta aurrera jarraitzie ez da, gizarteko mandatuek betetzie inungo kritika barik. Oso, ongi. Bueno, ba, egia esateko, behira, itzi gabe utzi nauzu, eh? Egia esateko ez dakit gehiagia izate esan, baina hartuko dute zuk lapurtutako esaldian nik ere lapurtu egin. Eta berriz errepikatuko dut nik uste ederra delako. Ezinezkoa dela uste duzunean agian lortu egiten duzula, hori ez da? Ezinezkoa, baina jatu nahiz. Ezinezkoa ez dela? Hori da, ezinezkoa ez dela. Bale, bale. Ake hona da, polita. Oso polita, oso polita. Oso polita, nik esango dut, gaur atera den beste esaldi bat, ez, baikorra izatiak ez du esan nahi beti pozik gaudenik, uste dut baikorra izatea jarrera bat dela, bizitzeko hartzen duzun jarrera bat, eta askotan besteek nastu egiten dute eta pentsatzen dute, hau beti pozik dago, hau beti txistua jotzen ari da, hau beti ez tegi zer dago, baina barrutik joaten da dena, ez da? Baina, jarrera, prezio berean, batzak esaten duen bezala, prezio berean, ba, izan gaitezen baikorrak. Bai. Nik nasketa bat inbardet pixka bat. Eta Telmok Maialeneko hain errepikatu duen bezala, bueno, bi hitz, esan dezu jolasa eta bigarrena imposible hitz hori. Uste, bihurtu barriala eta bueltatu barriala pixka bat gu txikitan, ez? Eta dauka baita zer ikusia bizitzeko grinak indala, bizitzan dena miresten dugu, helatu bat ematizute, lagun batekin zare, ez? Bizitzen ditugu gauzak apreziatzen gehiago, jolasa bezala hartzen dugulako. Eta heldutasunera joaten gean aina, oso dramatikoak bihurtzen geha, bizitzare dramatikoa dalako askotan, eh? Baina jolastu barra daukagu gehiago, eta askotan imposiblea dan gauza askore oso posible bihurtu daitezkela. Hor dago indefensión aprendida, euskaraz nahi nunesan baino zait etortzen burura, eta da, askotan uste degula guk ezin ditugula gauza lortu gure indarraren bitartez. Eta ez da egia, bai, ze gure hitze, gure ekintze, gure emozioak sortu egiten dute, hasi que goazen sortzan lan gehien gure artean. Oixe. Dara inzule txanda. Deuen izazango, ez. Bueno, nik izango duke, ez arazuna pozik egotean abeti ezin jala, baina nik bere izan ditut zorion txu izatea eta pozik egotea. Ez arazuna pozik egotea, zorion txu izatea, baita pozik ez zaren momentuan, bai. Zerak izu, guain zer gaizkina hon, behar gero zer ondero guana izan. Igual, etorkizuneko begia da pozitibo horrek laguntzan dizu, ba, pasako da. Edo ez, baina... Baina hobe pentsatu baietz. Bai, edo pasatzen ez parin bada, pasako ezan honekin bizitzen erai ikasten dizu. Edo nola eraman hobeto, harinago, humoreakin. Ba, eskarrik asko, Telmo, bihot bihotez eskarrik asko, eta zorte hon, otxailan, eh? Egire egon gara, eh? Ea zer gertatzen, eta ea holtza ondo prestatuta dagoen. Habe, habe. Ekan fijatuko gara. Azu egire bai denoi eskarrik asko, beste plazera bat izan dut. Mila esker, mila esker. Mila esker. Bueno, eta aurrera jarraituko dugu, antzerkiaz hitz egin dugu, Broadwayra ere joan gaitezke, baina Euskal Herrian ere egiten dira musikalak, Xabi. Bai, musikalak, eta gainera, Broadwayn bezala, ba, historia eta oso bizitza luzea dutenak, Joseba Olagarai adibidez, maskaradak. Zalizan txazaharra, aitzina jabilteko, etxekoen hildoa. Igande hau izanen deguna undia, igande negin induzue aurtengo lehenbiziko maskara da, zer gisadoaz prestaketak? Bo, ongi, duela lau bost hilabete asigira prestatzen, astero biltzen, ostiralero muztrakak egiten. Izan ditugu muztraka asko, egin ditugu asko egian erraiteko, bionen igandean egin dugu azken muztraka orokorra. Eta ondo pasada, beraz, prestik igande untako lehenaren emaiteko. Igandean lehenbiziko emankizuna izanen da, eta hortik aintzinera bertzea ama bortzere izanen dituzue, zuberoa osoan zean.
Bai, ama hiru ateratze izango ditugu, eta gero beste bat Maulen bukatzeko, hori egiten da, hiduran da maskaradetan, beti antolatzailek egiten dute lehena eta azkena haien egian, eta besteetan joiten dira beste auzoetan, beste egietan. Zitara magost, hori da ustut apililaren erditzula arte. Gaztea unitze parte hartzen duzue maskaradan, zer da zuentzat, nola bizi duzue maskarada bat? Guretzat abentura kolektibo eder bat, bai hala herriko gazten inguruan, ara, bada hainbat hilabete orai biltzen girela, eta oraindik segituko lau hilabetez, hala nahiz eta nego izanki besta giroa da, denak iruz gira, konten gira bala etxetik ateratzean negoan zehar ere bai, eta itzordu eder bat. Kantua, dantza, musika, besta giroa, gauza unitz da maskarada bat, ez dakiten entzat, azalduko diguzu zer kontatzen duen maskarada batek? Sibiruan egiten den urteroko galeko antzerki bat da, egizegi joaiten dena. Lengoko bizitzeko manera bat, eta oitarazten du, eta bi pertsonain nagusietan edo bi taldetan zatitzen ditu jendeak, bai erritarrak, nondantzariak badiren eta beltzak, eta beltzetan, badira, bai biarnesak, ere kauteak, baziren lanbide batzu, nahi bauzu joaiten zirenak egizegi nomada batzu, eta horiek errepresentatzen dute. Erriko behien emaiteko manera bat plazarazteko, erraiten ahal ez diren gauz batzu, bai kauten jokoan, bai buamen jokoan, bai diren morala batzu behar berriz galdezkatzera, edo pasatu diren gauz egian, pasatu diren historio batzu hor plazarazteko manera. Etxauetan geoztik sortu da azia, ordin delibeatu. Euskara da kultura da, euskara da, historia da, eta besta giroa ere bai bada. Bai, besta giroa bada, hasten da barrikadetik goizetik, etortzerakoan aholkagarria da goizetik etortzea, auzoz auzo joaiten da, tragoak edaten dira ere, giroan ezartzen da, eta giroa txaldean da antzerki bat, eta da kaleko antzerkia bada, improvisazioa ere, bakoitzak interpretatzen du edo egiten du bere manera. Bizitaria unitz espero duzu, igandean? Teorian, bai, lehen itzordua izanki gainera, eta maskaradek beti baute arrakasta. Beraz, pentsa dut, bai, Sibirotik jende hor bilduko dira, eta Sibiro kanpotik ere, bai, badakite goaldetik justuki hainbat jende heldu dira, bai, izan Nafartar, Gipuzkoar, Bizkaitar, zale handiak ere baditugu ere, han ere beste maskarada zumaita maiten baitituzte, eta urtero baitugu fidelak etortzen direnak. Balio duela, itzordua eder bat dela, pesta eder bat ere bai, itzordua igandean Maulen. Zeplan edera benetan maskaradak, lehen itzordua Maulen igande honetan, eta ezin baldin baduzu lasai, ze apirilea bitartean, badituzte data gehiago, eta joango gara, Xabi. Joango gara, bai, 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 noski, eta momentu honetan, beste plan bat proposatu behar dizuegu, gaur iluntzeko plana ETV-k saio berria duelako, ETV baten izango delako, aurreko astetik hasita, gaur iluntzean ere bai, eta bihar zer saioa eta gurekin dugu aurkez, Leire Palacios, arratsaldeon. Kaixo. Arratsaldeon. Leire, Gugaldetuko bagenizu, eta bihar zer, galdera horrek zenbat erantzun ditu, bakarra edo dozenaka ditu? Amaika. Galdera horrek amaika erantzun. Amaika erantzun, ez da, eta saiatuko gara amaika erantzun horiek denak naztu eta kolore poli-poli-polit bat ematen, gaurko elkarrizketari Leire Palacios, benetan eskerrik asko, etortzeagatik, eskerrik asko bisitagatik, berehala izango gara. Zurekin iragarkiak, eta berehala, eta bihar zer. Bueltan eta ari gara planak eman eta eman esate baterako esan dugu igandean Maulen maskarada eta larun batean anoetan Reala eta Atletiken arteko partida derbia eta guk sarrera bikoitz bat dugu zuentzat. Eta sarrera horiek lortzeko zer egin behar duzue, bazuen gustuko taldearen gol bat imaginatu eta gol hori kantatu. Kantatu, baina gorputz eta harima, horrela gogoz, beraiek abesten duten bezala, kantatu gol hori, eta gero guk jasoko ditugu zuen proposamenak, eta zozketa bat egingo dugu. Atzo sekulako mezu pila jaso genuen, beraz zuek ere animatu, 6-0-0, laulau, bosei, bosei, abestu zuen golak, eta bidaliguru, eta ikusiko duzu ez, ze aukera izango duzuen zozketan parte hartzeko eta sarreroiek lortzeko, esan bezala atzo asko jaso genituen, batzuk entzungo ditugu, tirako gota! Hori Atletik zen, ala Reala. Hori egazkin bat. Gol! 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 G
hau realaren hauzte dut, eh? Bai. Hau penaltia izan da. Hau penaltia. Gol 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 eta gaur, eta bihar zer saioa Euskal Telebistan. Esan berri zer saioa, eta bihar zer saioa gaur Euskal Telebistan. Eta orain bertako aurkezlea gurekin. Biba Leire Palacios! Apa Leire! Arratxaldeon! Arratxaldeon! Bai? Hola! Leire! Ondo! Bai! Pasala zai! Kerrik asko! Hementxe! Kerrik asko atortzeatik! Zue, Bai? Bueno! Bueno! Leire, eta bihar zer aurreko astean ikusi genuen? Gaur berriz ikusiko dugu, eta guke galdetuko baldin bagenizu, eta bihar zer, nik adietz erantzungo nuke, ba, bihar berriz ere despertadorea, esate baterako. Bai, ana, bai. Hori ere, bai. Hori ere, bai. Bai, bai. Aurre ikusi dezakegu bihar gertatuko dena, lehi? Ez. Ez. Inondik inora. Ez. Na, gainera, programa grabatzen egon garen bitartean, oso argi geratzen da, ezin dugu aurre ikusi bihar gertatuko dena. Batez ere. Belaunaldiz belaunaldi deskonektatzen gara pila bat, ez? Eta daukagu sentsazioa badakigula zer pasatuko den edo ze bizitzen ari diren gu ere hortik pasatu ginelako, baina pasatu ginen beste marko batean, munduak beste goera bat zeukanean, ez dago jakiterik. Eta saioa egiten hasi aurretik eta ondoren aldatu da biharkoari buruz zenukan iritzi hori? Bueno, aldatu dana da, nire aldatu zaidana da, nire adinarekiko perspektiba adibidez, hori bai? Bai, nik uste nuen nintzela naizena baino gazteagoa, beraikin, osea, nik uste nuen nintzela naizena, hori da, naizena baino gazteagoa, beraikin konparatuta. Bai, eta, bai, aldatzen da perspektiba pila bat, ba, ez dagoa gatik, ez? Ez delako, ezakit nola esan. Ezin dugulako aurre ikusi zer datorren ondoren, eta intuizioz ere ez dugulako jakingo, ez etor daiteken. Bueno, guk badakigu orain nor sartuko den, uste dugu behintzat. Bai. Ez dakigu, baina. Etorriko zen ez da. Guk deitu egingo diogu, taia sartzen den. Bai. Seguro moduela biharko beste bidaiaren bat pentsatuta gainera. Geltokiak egingo ditugu, biba Jon Artano. Epa! Sartu da! Ez genuen gutxiago, espero, eh? Apa, jo! Zeran izara! Jon, zure biharko bidaiak edo bihar egin dituzun bidaiak? Bihar etxetik gena bateako. Ez, bihar etxeko bidaiak. Baina bihar hartzen badugu bihar alegia hurbil, laister. Ez, esango dugu umen bihar, ez da? Bihar zen diteke dozta. Bihar, bai. Bai, baukazu zerrendaren bat egina? Ez, ontsi itzuli berriak gara gainera, eta Puskatean etxe jiran ibili behar dugu. Hola, ona, miramona etorri aztean behin da, holakoak. Holako gauztak, bueno. Bidaiari izenean, baduzu edantzeko tasunik? Merani baino gehiago bidaietzen da. Bai. Jobe, Joan. Bai. Eramango nauzu, noiz bai zurekin bidaiatzera. Joango, ez duk eramango nauzu. Ni gustura. Bai. Bueno, ba. Ez, joango nintzateke. Gu deituko zaituzte guztuak abixatu nora joango zeraten, eta bakiz orain Skype-ak eta horrelako deiak eta ondo erraza dago den. Gu deituko zaituzte gu nondi nora zabiltzaten jakiteko. Leire, eta bihar zer? Programari buruz hitz egingo dugu orain, asteartero, iluntzero, miluzeren ondoren, egiten duzuna, bigarrena izango da gaur. Ze harrera jaso duzu, zer esan dizu jendeak? Programarekiko harrera izan da oso ona, oso oso ona. Gauza hauek ez daia da jakiten, baina mezu asko jaso izan ditugu, kuriosidade handia, jendea harrituta, zakin diri inguruan gehien gustatu zaidana, adibidez izan da, ez dakit ez da bai darako, baina bai hausnarketarako parada eman duela jende baten artean, ez? Ba, lantzian behin edo noiz bait norbaitek aldetzen dizula izuta hau, edo zenbat gustatu zeidan pertsona hau entzutea, adibidez, lehenengo programarekin jende asko maite minuta geratu zen benerekin. Eta Itzolek kontatzen zituen gauzak ere horren ondo, horren modu didaktikoan eta horren gustura entzun genuen. Nik uste, biolentzia ondien edo egin zena batzutan bortitzen izan zen Eneko,
Eta hala ere, eneko kere bat zeukan, bitu, eh? Azkenean, delitua izan zen gauza batetik, edo ekintza batetik, atera zuen, ba seksuarekiko ikertzeko edo osnartzeko grina, berak ere. Bueno, Leire, oraindik agian ikusi ez duen arentzat, azaldu egingo dugu pixkatxo bat, eta bihar zer galderari edo hor dauden galdera horiei nork erantzuten die programan, nork dira protagonistak? Eta bihar zer horri, danok erantzuten diogu nola bait, baina laguntzen digute horretara llegatzen edo bide hori egiten gazteak, Euskal Herriko gazteak. Azken batean, askotan ezaten dugu ez, gazteia ahotsa eman behar zaie, gazteik ahotsa badute. Baina gian behar dutena da entzunak izatea edo ukitzea lekuren bat, non beraiek lasai sentitzen diren edo entzunak sentitzen diren hori esan behar dutena esateko edo esateko daukaten hori ba esan eta josteko, ez? Guk ere bageneukan hau, 11, 12, 13 urterekin, ez dakit, imaginatu 18tik aurrera, ez? Ja, askok batzuk etxean daude, batzuk pisutan bizi dira, lagunekin, unibertsitatean daude, ez dakit, ja, beste bizimodu bat da eta independentzia handiagoa daukate, ez? Orokorrean. Eta, klaro, iritzia daukate inguruan gertatzen zaizkien gauzekiko baita ere. Beraiekin irudikatzen dugu etorkizuna, eta beraiek ere entzuten dute programaren zati batzuk entzun izan dituzte horretara ailegatzeko, ez? Heltzen diren korro horretara heldu ahal izateko. Polita da, beraiek entzute. Saioak bi zati ditu, gazteak aipatu dituzu, baina ez gazteak bakarrik, ez? Lehenbiziko zatian hiru pertsona... Hibridoa da, saio hibridoa da. Lehenengo zatian elkarrizketak daude, eta elkarrizketa horietan saiatzen gara ikuspegi orokorra islatzen, hau da, iraganetik orainera egiten dugu saltoa, ondoren zati batean edo biltzen ditugu, komentatzen dizkiguten gauzak edo ideia batzuk, eta gero jasalto egiten dugu programaren bigarren zatira, dela maien guru moduko bat edo... Bueno, zirkulo bat gazteak. Eta hor bai gazteak. Plaza bat, bai. Bueno, eta gai unibertsalak lantzen dituzue, landuko dituzue. Gai unibertsalek unibertsoak beste ikuspuntu dituzte? Noski, bai ez. Bakoitzak bere iritzia daukalako eta bere bibentziak. Zaiatu gara, aniztasunez begiratzen gai horiei. Izango dira, hausnartu dugu batetik, gaur gauean ikusiko den zaioa, familiaren ingurukoa da, eta familia hainbat ertzetatik ulertzen zaiatu gara, influentzerrak, baita ere izango ditugu, baina influentzerrak gaur egun gure bizitzetan influentzia daukaten pertsonak. Ulerdadia, ez dakit, erligio bateko guru bat izan ditekela influentzerra baita ere. Estetika, estetikaren garrantzia, estetikaren tirania, estetikak individua zelan josten duen, horren inguruan ere arituko gara, euskararen inguruan, hizkuntzaren inguruan baita ere, eta zahartzaroaz. Nola zahartzen garen, nola zahartu nahi dugun, zer dan zahartzaroa. Zeuk esan duzu konturatu zarela, uste zenuena baino gazteagoa etzarela. Zaharragoa nahi zela edo ez dakit. Bapagara, nik gauza bera gertatu zutenean programa hori ikusten, batipat gazteekin egiten duzuen tertulia ikasten, ikusten gauza batzuk ikasi genituen, komentatu dizut lehen, makillaje lehen. Bai. Eta aspaldiko pozik eta hundien hartu dut, programa hori ikusita, ba, inteligentziaz, humorez da sensibilitatez lan duzen utelako seksuarena, eta, bueno, lantalde ezagututa eta zu ezagututa. Ezkerrik asko. Espero dudalako, horrengoak ere horrela izango direla, eta horregatik hartu nuen poza. Hori pasaren aztekoa izan zen, gaurkoa familia, zeuka aipatu duzu, aurrera pentsiki bat ikusiko dugu. Bai, klaro. Mentxe, eta bihar zer, gaur familia. Aragiz sekula ikusi, bertako ama. Ez. Inoiz ez. Eta gogorik baduzu? Ba, lehenu bai, baino hain, ba ezakit. La gran familia del circo, ez? Lekutan telegiztan da ikusi zen dugu. Ba, hori xe da, hori xe da. Eta bat gaixutzen danean, ba, gure zein du, eta zemuz dauen galdetu, eta, bueno, karmanako aterik eta egunon. Eta zen du, ni ama bakarra izan nahi dut. Ze ikusten nun gainez, etzala inorri iristen, eta etzala iritsiko. Ezertan neure burua ontsamar ikusi baldin badut, horretan txe ikusi dut. Aita guraso lanetan. Ze kontzeptu daukazue familiaren inguruan? Nik uste familia dela pertsonaren talde hurbilena. Bueno, argi dago, aniztasuna, badagoela, eta ze garrantzitsua horrelako gai bat aniztasunetik lantzea. Bai, bai, hainbat prisma daudelako, eta zaila da, ez, bebai formatua ulertu behar da. Itxia dela eta ertxia baita ere, hau da, ezin dituzula atera nahiko zenituzken... Dena ezin da. Ertz guztiak eta ez, egongo dala jendea ezaten duena izu, baina falta da, ez dakit, ez du zeharkatzen hau, zaioak edo bestea edo, dana alakoa ezin da atera. Baina, bai adibidez gauza bat eta gauza polit bat izan duena, eta bihar zer saioak emozioak dira.
Ez, jendeak hitz egiten duenean, hori gai unibertsala hauek berdin du, non sortutako azaren edo zerbizi dosun zeharkatzen zaituztetela, ez? Eta azkenean oso politak izan dira emozio horiek zen. Jendea zelan emozionatzen den gauza batuta hitz egiten. Eta azerrea dauka, posa dauka, eta baita ere negarra, ez, momentu batzuetan. Baina horregatik ez da saio tristea, eta ez da saio tristea izango. Baina bai hori alde batetik eta gero beste alde batetik zeinen eskusa bala den jendea. Kamerekin zoazenean eta lantaldean zoazenean. Askotan barruraino sartzen gara gainera. Bai, eta jendeak atea irekitzen dizu dana, ez? Dana jartzen dizu eta horrez gain bizitza kontatzen dizu, jakin gabe. Zer gertatuko den horrekin edo zelan tratatuko den gero, ez? Gure kasuan oso ondo eta mima ondiz tratatu dela. Baina bai, kriston eskusa bala da jendeak. Gaurko saioa egiterakoan edo egin ondoren, familiari buruzko alegia, zuri zerbait eragin dizu, zerbait eraldatu da, aldatu da zerbait zure barruan? Guztiak. Ni zeharkatu naute saio guztiek. Egon dira guztiekin izan dut zerbait eta guztiekin joan naiz pentsamendu batekin etxera. Eta ez da, ni oso pertsona sentsiblea naiz. Eta ez da oso erreza batzuetan pertsona batek partekatzen dizunean barrukoa. Momentuan pentsatu ez, gu askenean lan hau egiten ari garenean tresna gara. Eta zuk lortu behar dozuna da, luan daukasun pertsonak dizdira bat izan dezala. Pertsona hori alduen dana eman dezala eta beronena eman dezala. Klaro, kontatzen dizkizunean barruko gauzak edo zu horrekin zuaz, motxila horrekin zuaz. Era berean lortu behar duzu edo saiatu behar zara horrek jarraitu dezan posa izlatzen edo tentxino bat, edo izan dadila interesgarria, eta bueno, zama horrekin lan egiten duzu, ez? Baina zorionekoak, zama horrekin lan egitea, ze nik uste dut orokortuena, eta ez nahiz gure ofizio bat ikari, gurean ere bai, baina denean, justu hori xe da, ez? Inertziaz joatea, eta pixkat grise izatea unerokoa, eta lortzen balin baduzu, zeuei ere programa egiten duzuenei era egitea, eta arrastu alagatzea, zeinan lehona. Ez dakit, nik orainik ez dut galdu kasetari, pasio hori ez dut ondino galdu. Eta gainera daukasunean lantalde bat, hainbeste, eta hori bai ezan behar dut, daukasunean lantalde bat, hainbeste saintzen zaituena, eta ez dakit, hainbeste laguntzen zaituena gauzak egiten, basan dizu edan agatik, ez nioso lotxatia nahizelako, ez du ematen batzutan bakit, baina lada. Eta bultzatzen zaituztetena, ez, de bai leire, benga, ondari gara, eta zaiatuko gara honekin, eta zelan zaude, eta zelan horrek urrea balio du, eta inguru horretan lan egitea posible da, eta programa horrek behar zuen hori. Eta inertzia gauzteko modukoa izan zen, pasaden azteko seksuari buruzko saioa, bene markai da, aipatu duzu, emakume heldu batekin seksuari buruz aritu zinen, besteak beste, ikus dezagun momentua. Nelkarra da, bezarkada bat eman, pentsa bere bezarkada bat. Mosurik eta bezarkadari pentsabez. Behar bada, kartatan eta bai, azkenean, igual berak un abrazo eta papas un abrazo, bale. Egon nahi zen jendearekin, mi esker, benetan, oza, eskerrak eman, zen asko ikasi dut. Seksu hona izan deten pertsonakin eta seksu txarra, eh? Eta gainean nire guztuak, ja, aurkitu dituz. Gorputzen daukagun, organurik, seksuaturik handiena, jendeazko kesango du, da burmuina ez dira genitalak, pues ez da ere, da azala, eta azala daukagu gorputz osoan. Ezkerrik asko, eneko. Gora seksua. Bai, gora seksua. Bakoitzak esan dezala, seksuarekin edo seksuaz pentsatzen duenean burura datorkiona. Seksuak dago gure bizitzan. Beretan eskertzeko, jendeak horrela zabaltzea, bere barruak, erresa izan da seksuari buruz hitz egiteko jendea topatzea? Ez da erresa topatzea jendea orokorrean. Gauz eta zorren pertsonalki edo horren barrutik kontatu nahi duena, baina batzutan da, gero bakizu, gerratzen zegu, ez? Nahi dugu honen inguruan hitz egin eta topatzen ditugu ez dakitzen bat pertsona prez daudela, baina guztiak dira perfil osantzekoak, daukatenak, eta ordan bilatu behar da beste zerbait, kontra jartzeko, eta bueno, horrela egin dugu lana, ez? Apur bat, baina bai, jendeak hitz egiteko gogoa dauka, batzuetan. Beharrezkoa ikusten duenean gaia, bat ez ere. Bai, noski, pasaren astean seksua, gaur familia, ze gai gehiago landuko dituzue? Zahartzaroa. Hori da. Bai, gaur familia, gero, hori ba, zahartzaroa, influentzerrak, estetika, eta euskararen inguruan ere hitz egingo dugu. Bueno, badukagu plana hor duan azarte gauetan. Badukagu plana. Duela gutxi Euskara aipatu duzu, eta hilobit saioan ikusi zaitugu. Bai. Zer moduz?
Ai, lobitan ondo, beste modu bateko proiektua izan da, eta bihar zerrekin hasi ginen iazko urtarrilean bueltak ematen, eta da, ilobit izan zen proposamen bat, ba, askoz azkarrago etorri izana, eta inbeste pentsatu gabe, eta benga, ba, plazara. Eta nik azkenean, badara madenez jau, ba, urte desente, ez? Euskararen bueltan eta Euskararen biziberritze prozesuan, eta ba, ordan izan zen apur bat, bueno, ba, jarraitzea, ez? Bolarekin jarraitzea. Eta munduko plazan saioan estreinatu zinela, esan dezakegu, bai, aurkezle moduan. Bai. Bueno, aurkezle irratian ja banera, bai. Baina kamera horrean bai. Bai, eta zer moduz? Ondo. Horre bidaiatu zenuen, nena aritu zarete, bidaiai buruz, baina... Hori izan zen? Bidaiatu zenuen horre? Bai, izan zen oso guaia proiektu hori, nik gogoratzen dut maitasun pila bat, egin ze, ze hori izan, gaina gogoratzen dut, ez, anerrota etxek deitu zidala, bazteukatela proiektu hau, eta uta best, eta nik pintsatzen nun, ba, ja, ane ditzen egin zait, galdetzeko haber zemat euskaldun ezagutzen dituan mundantzear, edo laguntza behar dutela konekin edo bestiarekin. Niri deitu zidaten horretarako. Ba, eta zuk esan zenuen, seguro, zuz joan nahi zenula, eh? Azken nik esan gina, kez nintzen. Esan ziren, bai, eta bezit, ondauka. Ah, bueno. Kolombiarako, baina azkenean Kolombiako etzen atera. Etzen atera zen izan ginelako sartu herri aldean. Baina atera zen Turkia, Mexiko, Suiza, Grezia, Portugal, bai. Polonia. Leku askotara joan ginen pandemia garaian, oso lantalde txikia izan zen, eta izan zen oso polita. Bai, gertatzen zitzaigula, ba, momentu askotan, programa prestatu herri alde baten, dalako baten, ba, fronterak itzi eta zin ginela sartu. Ta, bueno, hori gertatu zitzaigun desentetan. Eta esperientzia bezala, ba, kamera aurrean lehenengo aldiz jartzea eta nik uste dut hori programaren, bueno, nik igartzen dut programaren tonoan zein dan lehenengo programa eta zein dan grabatu zen azkena, ez? Bai. Apur bat, baina bueno, bai, oso esperientzia polita izan zen, imaginatu, animatu nintzen gero eta bihar zer egitera, ba. Bueno, eta munduan zer eta euskara ahoan, zer moduz? Ederra, ez da? Oso ederra, oso polita da hori, ez da? Oso polita da hori ikustea euskararekin joan gaitezkela edo nora. Eta ez dala, euskararekin joan gaitezke donora, eta ez, azkenean, batendu esaten duzula hori, txarla motivazional, eta ez, euskararekin joan gaitezke donora. Eta ikustea gainera, nire adibidez, arreta hundi eman zidan goza bat, munduko plazan egin genuenean izan zen, hori bas, zenbat euskaldun dauden edo gauden munduan zehar, hori batetik, eta gero bestalde batetik, nola aldatzen den gure azentua, bizigaren herrialdearen arabera. Ah, bai, eh? Eta lako baten entzutea, pertsona bat euskaraz ari zaizuna, baina oituta dagoena, alemanez hitz egitera, eta lako baten, ez, aldatu zaizola errea. Edo ez duela egiten espazio berdina, hitzen artean, ez dakit, kadentzia hori, ez, aldatuta daukana, joe, ba, polita da. Bai, noski, euskara ere moldatzen ari den gauza badelako, eta moldatzen dago, den izkuntza. Izkuntza badelako. Jon Artano, nora eramango gaituzu gaur, ze Leireren geltoki erakutsiko izkut. Bai, beti bezala, aukeratu ditugu, eramango zaituztet, gonbidatuak aukeratu dituen hiru geltokitara. Eta, bueno, bakero hor, pixkat, Sokomiran ibiliko gara. Eta aurreneko geltokia, Sorterriarekin da duzu lotuta. Bai. Gainera jarri irazuea musika hau, emozionatzeko. Leire, Bilbon zertu zinen. Emozionatu gaitzazu, Leire, zergatik Bilbo, zergatik aukeratu duzu Bilbo? Ba, mi Bilbon jaio nintzen, 1900, largoita zeian. Eta Basaurin daukat familia, eta hasi naiz Basauri eta Bilbo artean. Eta ez dakit, beti... Azortzia, ez? Bilbora heltzen zainean. Zer maiztasunekin hartzen duzu azortzia? Eta nola jodizara? Nahi baino gutxiago. Autos edo autobusez edo? Autobusez. Autobusez. Gora garraio publikoa. Gora garraio publikoa. Eta nahi baino gutxiago zer da? Nahi baino gutxiago da, ba, azkenean 10 urteia, badira Donostian bizitzen. Eta, bueno, ba, bizitza aldatzen da, eta gauzak aldatzen dira, eta... Hor, kanpoan zehar rimantzarenean, galdetzen dizutenean nongoa zaren, zesaten duzu? Ez ki ez diate galdetzen nongoa naizen. Esan zidaten azkenen gogoz esan zen, eta ez duela, ahi, behitu nire kuadrilla. Ez duela inbeste denbora, zubez... Horio, jartzen duz. Zubezalako, behitu, hau da nire Bilboko kuadrilla, ziru izan saizu, eh? Bikaina. Ez dibortziatzeko modukoa da, nola ez ara bueltatuko? Eta ez ala, zure lagun batek behin erabilizuen hitz erabiliz, ez da balkanizatu hori indikan kuadrilla hori, ez da... Ez, guk jarraitzen dugu kuadrilla izaten, da jarraitzen dugu lagunak izaten. Ja, bakoitzak, ba, bueno, ja, bigarren generazioan gaude, etorri dira aurrak, bebai, baitu zen majak, beti egin izan ditugu 11 plan, bueno, baten batera eskondu zaigu, gauzabek ere gertatzen dira. Kuadrilla honenetan. Eta askotan bidaietan joan izan gara, eta bai, netzat kuadrilla, eta Bilboko kuadrilla batez ere beti izan da oso etxea,
eta oso toma tierra, ez? Zeni Donostiara etorri nintzenean, ba, ja, ez dakit, ba, hasten zara, ez, beste gauza batzuk ikusten da, beste lan batzuk egiten, eta askotan, ba, zalantza hondirekin, eta nik impostoraren sindromea ukidut urte askotan. Eta beraiek beti izan dira, venga, nire, bai, ez, kotxin hori egiten dizutena, bai, aldozu, venga, aurrera, aurrera. Eta, jode, programa danak ikusten dituzte, komentatzen dituzte, jo, ez alda hori urrea. Osa, zure ringeko zure txokoa da, tarteka gara junda, arnaz pixka tartzeko. Bai. Ederki, Bilbo hori, eta bigarren geltokia, piskatzea atzagoa da, Donostian dago, Easo plazan, bai. Lagodegila. Hortxe, Lagodegila taberna. Hau da, Donostiara esatu zenean, etxean bezala sentitu nahi baldin baduzu, bisezatu garreko txoko bat. Eta niretzat hau izan da etxea. Claro, Donostiara llegatzen zara, edo, bueno, nik bintzat Donostiara heldu nintzen 27 urterekin, hori, kasi duela 10, eta berriz ere, hasi behar izatea, ez? Ja, bueno, zure kuadria daukazu, baina gero beste gustu batzuk ere badituzu, eta gustatzen zaizkizu beste gauza batzuk, eta, jo, ba, kuadriarekin konpartitu aldituzu gauza batzuk, baina beste esperientzia batzuk konpartitzeko musika, kontzertuak, nizeakit, ez? Ba, jende berria esagutzen duzu, eta kuadrilla berri bat? Kuadrilla berri bat, etxe berri bat. Gaueko 11etan txarto sentitzen nahi zalako momentu bat, eta nor dator nirekin urgentzietara, eta alako baten edukizakitzen bat pertsona dakizunak ez dizutela esetze esango, zurekin joango direnak. Jo, eskerira litxe da, tio. Eta mahagiren. Eta kuadrilla berria egitea lortu duzu, hiri berri batera aldatuta, 27 urterekin. Eta Lagodegila zer da? Hasieratik da zuen? Bueno, da Pirineo Sur izan ziteken beste leku bat, ez hori bai urtero egiten dugu Pirineo Sur. Eta hau da nire txeko zukaldea, hor intimidade bat. Eta jo, kuadrilla da ikustea txeko zukaldean ez alda guaia, ala komentu baten. Hau da beraztasuna. Hortaz, Bilbo aurrena, bigarrena Lagodegila, Donostiako Easo plazan. Enda, hirugarrena, lehen ere aipatu duzun familia txo batekin, edo hirugarren kuadrilla batekin, edo ez da lotuta dago. Mexiko da, baina Mexiko antxe lantalde batengatik. Zuek eskatu zenizkiaten hirugarren aldeku, ez? Eta nik parada bat aukeratu behar baldin badut, orain txertan, ere bizitzaren momentu honetan, inflexio punturik handiena azkenen urteetan egin zuen Mexikora egin genuen bidai hori. Egin zidala bizitza nonbait perspektiba apur batekin ikustea, ez? Ba, egiten ari nintzen, ba, proiektu inguruan, lanaren inguruan, ba, nola bizitzen ari nintzen, pandemia garaian zan be bai, ez? Alako momentu bat de ze egiten ari zara zure buruarekin. Ja, 35 urte, eta ondo ari naiz, ez naiz ondo ari, zertan ari naiz. Eta, jo, egin genuen bidai hori, eta izan zen nik uste nahiko katartikoa. Horontzat. Izan zen oso polita, ba, izan zen lehenengo munduko plazan grabatzen genuen, lehenengo programa grabatzen genuen momentu hori. Baina, hundia da hori, telebista proiektu bat ezi, programa bat grabatu, eta hori esperientzia katartiko bat. Nere Falagan, Markel Suarez, Anerrota ez eta Laurok, antxe, aste betez, Mexikon. Eta pasatu genuen, increíble. A ber, lan egin genuen kristona, ez pentsatu, eh? Lan egin genuen kristona elkarrekin, baina pasatu genuen superrondo. Eta pasatu genituen beldurrak, pasatu genituen agobioak, mila gauza pasatu genituen, da momentikoak, ez? Batipa lantaldeatik aukeratu zu, baina geroztik itzuli zara Mexikora edo ez? Itzuli naiz, bai, beka eman zidatelako, eta justo enteratu nintzen beka eman zidatela Mexikon ginen bitartean, goazot, ba, gosaltzera jekin nintzela eta jekin nintzen antza alakorpegi batekin, ez, apur bat horrela, eta nek esan zidan Palacios, zer. Eta, beka bat duman didatela, eta, no jodas, hola izan zan, da. Pues nago, zaldu genuen, da, ni herri ontara itzuli behar dut. Zerbait eman dit, herri horrek, ez? Momentu batean, gertatu alzaizuen noiz bait, ez? Zaudela gian banku batean jarrita edo, eta esatu duzula, dios, libre sentitzen naiz. Baina dira, ez, lipar batez. Gertatzen zaizu, eta gero joa badijoa, ez? Ba, ni alako momentikoak izan ditunan, programa grabatzen ari ginela eta bentsatu nuen nahizu, bos, itzuli behar dut, ez dakit berdina emango didan edo ez, baina hemen zerbait geratu zait. Eta berdina eman zizun? Eman zizkian beste gauza batzuk, eta eman zidan batez ere beldurrari aurre egiteko ikasbidea. Egazkinetan montatzekoa, herri aldez ezagun batean zuakarrik egotekoa, beste tresna batzuk eman zizkidan. Kriston bidaia izan zen. Iru geltoki eta iru geltokitan bi familia terdi, iru familia eta instant xingle miresgarri hori. Baina ze garrantzitsua den, zuk bizitzan egin nahi dituzun gauzak egin alizateko zarea edukitzea. Eta animatzen zaitun jendea edukitzea. Ezinbestekoa. Ani horrekin nago super eskertuta bizitza honetan. Alaxe da.
Zora garri, ba, egin ditugu hiru geltokiak. Oso politak, eh? Ze geltoki ederra. Bertan, eskerrik asko. Eta filosofatu egin dugu, eh? Bai. Filosofatu egin dugu. Tamuxu bandera, Mari, bai. Ez dugu laipatu, baina. Filosofatu eta bidaiatu, tamuzki, tamari muxu. Bueno, lagun asko dituzula eskertzen duzu, argi dago. Horregon dira lagunak batzuk zein besteak zure bizitzaren geltoki batzuetan, besteetan, denetan horregon dira. Ba, bueno, bibazueken... Nola ez ziren, ba, egongo, Maialen Martzolta, Inez García, arratsaldeon! Arratsaldeon! Hau bai, ez nola, espero! Leire, nortzu dira Maialen eta Inez, atera dira argazkietan? Ez dira atera argazkietan. Hauek dira Donostiako familiaren zati bat. Aizue, Maialen eta Inez, zuek nola ezagutu zenuten Leire, gogoratzen duzue? Maialen ez daukazu teoria guaia. Gure urte pila bat. Ez, Maialen, zuk daukazu teoria oso zuzitak dizkidetasunaren inguruan. Ba, errozean jundala iten, ez? Osa, pixkanaka nik Leire bain dela urte pilo bat ezagutu nun. Elkarrizketa bat intzialako behak nahi, eta orduztikan gero jungea topatzen. Eta izan da oso organikoa gure laguntasuna, eta gero Inese bai komunean geneukan biok, Inesekin ebai aldi beren oso organikoa oso bion partetik nik ustet, ez? Zueke bai. Eta lako baten, ezakit, WhatsApp talde bat sortu zen. Eta ezakit, hasi ginen planakiten udara baten, uste izan txala, ezakit hain dela urte batzuk ja. Eta orduztikan, ez? Eta gozak konpartitzen, eta liburuak, eta... Bai. Bai, gaina, nik uste guk gora garoa bueltan ezagutu ginela, no? Hor kontsiditzen genuela bastante. Bai. Eta hortik aurrera, ba, pixkanaka ere, bai. Oso naturalki joan zan, momenturen batean, bai, ezke, bai, intimidadeak dira, baina oso naturalki joan da dena. Leire, guri esan digute, oso naturalki barranko festera joaten zaretela. Urtero. Urtero. Uztaian, bai. Han sekretu asko gertatzen dira? Bueno, ez. Begira jezu. Nola egiten duten parre? Ez que guretzat fiterora joatea urtero barranko festera, haizu, jende askorentzat izango dalako zita musika berria deskubritzeko gune bat, ez dakit zer, eta guretzat hori ere bada. Baina ere bada, bauri, Nafarroara joatea, lagunekin joatea, ondo jatea, gure artean tranquilegotea, eta erritxiki batean, ba, urtero daukagun zita bat elkarrekin, da oso polita. Aizue, anekdotaren bat nor kontatu behar dugu? Fiteroko piztena. Bega, Inez, anekdotan bat. Ze, fiterokoak? A ber, fiteron, ze erratu zaigu guri fiteron. Bueno, aurreko urtean adibidez joan ginen, antolatu zen, naiz eta pandemia totalean egon, eta, klaro, festivala, bueno, zen plazan antolatzen da, eta ezin genuen dantzik egin. Orduan hor geunden, txilmafia ikusten oso motivatuak, baina, klaro, iserita mantendu behar genuen, gainera, kamarioak ere gure gana atortzen ziren edariak ekartzera, eskatzen zenuen, eta zu, altxatu gabe, eta kriston kontzertua izan zen. Bai. Eta Maialen oso fana da, txinzabiana. Bai. Bueno, eta zue, bai, iruro goaz, bai, kontzertua. Eta, bai, horren, fiteron, bai, ezke fiteron, eta, bueno, gero gure fiteroko toki favoritoa dela egerilekoa. Egerileko publikoa da, ba, kasik gure bigarrengo txea fiteron. Ezke nik uste, ez daudela anekdota asko, hain lasaiote gehala, ez daudela, loro bat daukagu hor, kustina biden, behatzen gana behak initzaiten, pasatzen ganen. Hori eta hori bitzen gara. Eta saltxitxa eta arretz frijitu bokadilua ez da? Ah, bueno, baita. Oso, horrentxo jango nuke. Oso, ona. Maialen, Leire oso detaile zalea dela, esate baterako, zuen WhatsApp taldean, bera omen da beti zer modu zaudete, galdetzen duena. Bai. Inestani ga asko ze pasotagoak, asko ze bakoitza bere aldeago, eta Leire beti zen guzabete, eta gizte dena ondo, baina ari bezoi bakoitzak dena badakau, eta gabona bagutzako lana da. Eta Leire izan zen lehenengo pertsona, behin gabona pasata, behin ga, oain animo, deskansatu, ezakitze, eta gubiok erdi ustela gaixoai, ez geri hola ez da erantzuten iaia. Eta bikote Leire barre errazeko ere ba, omen da, ezta? Eskuzabala omen da bere barre egiteko moduarekin. Zuek, zer egiten zarete? Azi, bere aurrean?
Bai. Bai, Leire da ukizak ez un publiko honena, bai. Pentsatzeko graziosa zehala. Bai. Hala, zuke bai. Ozerra gauza esan, eta oi, gainalako algara bai. Sano bat botatzen izu, eta esaten zu, bai. Jo, pues ze ondo, ez da graziosa nahiz, eh? Bai, graziosismo negoa igotzen dizu pilo bat. Bai. Exageratua. A ber, esan behar da, hirurok daukagula umore berezi puntu bat. Eta... Baina, benetan bai, egiten bai. Duzu barre, Leire. Bai. Edo batzutan, ez pixkat. Zuke izango publiko erresena naizela, baina beraiekin bai. Bai. Eta bai, eta sticker saleak gara, eta bai, bueno, baditugu gure gauzatxoak. Ba, Maialen eta Inez... Azta kirtzen txamarrak bai bagea. Bai. Maialen eta Inez, mila esker benetan sorpresa hoa ematen laguntze harren, eta gure. Zuei. Jarren, ongi izan. Eskerrik asko. Aio, aio. Ongi izan. Eskerrik asko, bikote. Bueno, guk ere parri. Guk guri ere grazia bai. Egin dugut. Bai, guri ere, bai. Bueno, beraz, guri ere pixko bat zuen WhatsApp taldean sartzeko moduan gaude. Hori kotizatua dago garrun, bueno, eh? Zaiatuko gara. Momentuz, egingo duguna da gure lehiaketa. Hori bai dagoela kotizatua. Lehiaketa zalea zara, orain ikusiko dugu. Zirtzak, Jon Garate. Epa! Arratsaldeon, Jon! Artano, ondo. Eire. Hola. Posi. Bai. Oso ondo. Jon, markagailuarekin etorri zara. Markagailuarekin etorri zara. Gaur gainean ere buruei izan diote, beharrezko alda ez zehatzore erakutsi genuen, baina berriro erakutsiko dugu, izan ere tarte asko onditzen nahi da, eta beira nola di joan demoraldia, Maileneko gaingoz amazazpira bat zituta, Xabi atzen gehatzen nahi da behatzik. Oso atzean. 2013 bukatzen nahi zaigu. Hori ez da atzean. 2013. Bai, abukatu horretik, gaur nire. Pelota partidua bali. Horretik, bai. Orduan, gaur beste aukera bat, abert puntua zein bikotek eramaten duen. Bai. Eta bitaldetan banatuko zate. Hemen jarriko zate, Xabi eta Leire, eta han Maialen eta Jon. Oso, horre. Guaz, apa, guazen. Venga, Xabi, Venga, eh? Venga, eh? 2013, eh? Jare, Leire. Maialen, niri animorik ez, eh? Bai. Animo. Ze, Maialen, utzi egingo zara? Ez. Utzi egingo zara? Ez. Bai, gero, mega berita bat zitu eta maigarenako. Atzore txiripa. Opa. Bueno, presa bete da noka zingo gea, Rafaga Zirtzar. Galdera azkarrekin goaz, erantzuna ez badakizue, paso esan nahi badezue, Zirtzarte esan, horreta horrekin paso ingo dugu. Bai. Eta zuekin hasiko naiz, Maialen eta Jon. Bai. Presa bete? Bai. Bai, venga. Maialen, Erroman, Mexiko irian, Atenasen edo Lisboan. Lau hauetako zeinetan ez zuten grabatu munduko plazan zaioa. Erroman. Bai, oso ondo. Jon, Atenasek edo Lisboak, zeinek ditu biztanle gehien? Gehien, Atenasek. Bai, 750 inguru, Lisboak 550.000 inguru. Maialen, Leire Palacios izenak zenbat letra ditu? 11 edo 13? 11. Amairu! Jon, tabiar zer! Artu zantartea eta kontaktu! Kontaktu, ba, tabiar zer, Jon. Bihar Donostian kursalen Hollywood Symphony Orkestra ikuskizunen eskainiko dute. Egia edo gezurra? Gezurra. Egia. Zortzitan, jun! Eta, Maialen, 1986an, Leire Palacios jaiozen urtean, ETV-n Asier Etxeberek aurkezten zuen Zopa Ondi saioa estrenatu zen. Egia edo gezurra? Egia. Ba, gezurra, 84an estrenatu zen. Eta, Jon, azkeneko atira. Eta, Jon, Leirek Herbeeretan Amsterdameko Windesheim Universityn egin zuen Erasmus. Windesheim Universityn egin zuen Erasmus. Egitea. Gezurra, Windesheim bai, baina Amsterdamen ez egon. Apa, Oso ondo, Leire, nun zuen universia dira? Zuolen. Zuolen. Nik badakit nire horri nulako. Bai. Bai, ikusentzunezkoa Zuolen. Windesheim University. Zuolen. Zuole, bai. Amsterdametik 1 kilometro iparaldera. Bai. Hoi zuekin guaz. Venga. Apa, Leire. Xabi, Leire Palaciosek Euskadi Irratiko amaraguna saioan literaturi buruzko atala egin zuen. Zenbat denboran zehar, 5 urte baino gehiago edo gutxiago? Gutxiago. Gehiago, 6 urte inguru. Leire, zein bi forma literario existitzen dira idazteko? Nizeakit. Ona eta txarra. Pertsoa eta prosa. Xabi, tabiar zer? Bihar, zazpiterritan Bilboko Arriagan, ez neiz Dublinen inoiz egon antzeslana eskainiko dute. Euskeraz edo gaztelaniaz? Gaztelaniaz. Bai, euskeraz gaur da. Ondo. Leire, irrati bidezko historiako lehen audioa Massachusettsetik emititu zen, transmititu zen. Noiz, 1864an edo 1906an.
1906. Oso ondo. Xabi, irratia asmakuntza garrantzitsua izan zen, baina beste batzuk ere egon dira. Adibidez, Kanadan elur bolen aurkako aurpegirako babesgarria patentatu zuten 1929. Egia do gezurra. Egia. Bai. Eta Leire, bataz beste, zenbat pixatzen du hartz zuri arbatek. 400 kilo inguru edo 600 kilo inguru. Hori, erraxa, ja. 600? 400 inguru. Izotza puskatzeko aina. Bai. Eta orain marka gailoa mesedez jarri. Hori gionia atzeo. Hori gionia atzeo. Iru, maia enta joan, bi. Bai, neko ondo, bateko zartia. Izotza puskatzeko aina. Izotza puskatzeko aina. Laizter bai. Arturi baten pixua. Laizter bai. Bai. Laureun kilo. Koloreak, kolorearen arabera da hori, ezta? Bai, horre, horre biltza. Gaur zeak handura edera garri duen jonek. Polita, bai, eh? Bai. Zure antzeko, ni bat gerua baina. Bai, bai, ondo, luzitza gatoz. Bigarren gotxanda da, Rafaga, zirtzar. Ikuri puntu bat, emakuko agarri gitu. Vale. Bai, denok eskoa gora ibar deu, Rafa. Vale. Arton, hau zan, puntu, hau zan. Arton darie ondo tiratu. Bueno, baguaz. Munduko plaza nahi patu deu, eta bain geografia jolasa egingo deu. Nik herrialde batzun izenak botako izkizuet, eta zuek hiriburua asmatu berdezue, zein dan. Vale. Eta zuekin hasiko geha. Argazkia sartu, nenda bizi, eta galdera datorro bain. Kirgizistaneko hiriburua zein da. A. Managua edo B. Bishkek. Bishkek. Ez bairi gabe. Hombre, Managua ez dut uste. Managua nikera dugu gure. Bishkek. Bueno, erantzuna erakutsi. Bai, oso ondo. Bishkek. Oso ondo bilizate. Bigarrengoa, oin bigarrengoa zuentzako da. Argazkia mesedez. Nauruko hiriburua zein da. A. Canberra edo B. Jaren. Nauru edo Nauru. Jaren, izango da ez. Hola xe esan di, deste konbentzun hartano. Zein da? Jaren. Jaren. Jaren, eta erantzuna da? Oso ondo. Garate. Oso ondo, danak ondo. Piskat errexak ez da? Bai, igual bai. Oso errexak. Bai, zuen, bai, gaur txiripa ondo izate. Zea bilak Jaren, eh? Bai, bai, bai. Iru errengo argazkia, sartu. Kambodiako hiriburua zein da? Zepolita. A. Fom, nola da, Pompen, edo B. Oniara. Nik ere bai, baina hau ez dakit, seguro. Baina hori esango nuke. Seguro txiripak di hauek? Ez, hau ja txiripa. Txiripa. A ber, erakutsi? Txiripismoa. Txiripismoa. Sartu mesedez. Epa! Oso, txiripismoa, ospatzen dut di hauek. Bueno, bueno. Laugarrengo herrialdea, zuentzat. Malawiko hiriburua zein da. Lilongwe edo Asmara. Azmarutuko alduko. Rimakin. Zer. A. A, lehenbizikoa. Venga. A. Zein da A? L a daukat. Lilongwe. Lilongwe. Zue gezan. MSDS erantzun. Osa, erantzuna zartu. Oso ondo! Epa. Ona. Tanak, eh? Bueno, bueno. Zuentzako beste bat azkenekoa, eh? Jazkenekoa zuentzat. Bai. Eta, argazkia zartu hor dago, Niueko hiriburua. Ozeanian dago, Nuuk edo Alofi. Alofi. Bai, zuma gizu hau. Bai, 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 garbi. Ba, Alofi. Zu. Loteria akizu gaur da, eh? Erantzuna sartu. Epa! Oso ondo! Bazen dien! No, dana txiripaz. Bueno, nik bakarren eustaz batuko da, zeirak. Zuentzako, zeira, zeigarren azkena. Argazkia sartu. A ber. Burundiko hiriburua da, Gitega edo Bujumbura. Joder. Zer, horreko lozika jarraituta Bujumbura, zango deu. Venga. Guazen. Bai. Leia tira. Bujumbura. Hau ez da posible. Erantzuna, mesedez? Bai, bai, bai. Iepa. Oso ondo. Oso ondo, oso ondo, oso ondo. Puntu asko, gaur puntu asko gana. Bai, bueno, bueno. Ba, marka gailoa, nola gatu da, mesedez? Iurretako lankideok. Bai. Hontatu nahi dia. Gora beran. Iurretako lankideok, aldanen. Bai, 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 bai. Iritsiko dala. Nola gatua kontua, danak asmatu dituzue. Iru eta iru. Oso errexia da. Asmatuko deu, eh? Iurretako lank Kontatzen ari dira. Bost eta zei esan dira. Iurretako lankidei blokeatu intzaiak makina. Bost eta zei. Amaik. Bost eta zei. Bai, bat egualdean, hortxe. Makina. Zei eta bost. Ondo. Bueno. Oain bai, jazkeneko txanda da. Rafa gai paso emango jot. Bai. Bueno, nola inberda du, Jon? Ue. Hola, bale. Ondo, ondo. Azkeneko proba da, Rafa ga, zirtza. Oso ondo, eta hemen txedao. Azkeneko proba egiteko urrezko galdera. Bai. Galdera dolatua. Bai. Eta, hiru aukera emango dizkizuen nik, eskuak atzean,
Galdera irakurriko dut. Pultsagailua edo hau? Gaur timbria. Ah, timbria. Besteak ez duiten da. Gaur bai, gaur teknologia ez da. Nola, guri, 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 bai, baino, hau hoi ez. Ah. Bueno, hil aukera eman goitun nik, eta bat bita iru esan dagoan, orduan sakatu behar da, lehenago ez, bai. Gale? Bai. Venga, eskuak atzen. Zondo. 2012ko irudiak ikusiko ditugu, Leire Palacios gaur egun albistegietan. Oh my gosh. Wow. Bertan kontatu zuen Getxo Sea Week ekimenaren barruan hainbat pertsona urpekaritza egitera joan zirela. Urkepariak. Bai. Pierre-Yves Cousteau itxasguzionarekin. Galdera da, zenbat urpekari juntzian, Getxora. A, hogeita mar. Nik zeakit. B, hau hakin behar da. B, berrogei edo C, berrogei tamar. Bat, bi, tairo. Xavi, tu dio, be. Estrategia, hau behar nahita ez du eman. Ja, ja. Bueno, kontoda ez basuaz batzen bost puntu kendu ita jala. Hogeita mar, berrogoi, berrogoi eta mar. Getxo ziguik. Getxo ziguik. Bai. Eta nik egin dut hori benetan. Zuk egin dezu, bai, eta ikusi ingo dugu gero, eh? Bale. Hogeita mar, berrogoi, berrogoi eta mar. Berrogoi. Berrogoi, zizuko dugu? Venga. Venga, berrogoi. Ez dakit, ez ez dakit, egia zen ez dakit. Bai, berrogoi izango dut? Bai. Venga. Berrogei esan dute Xabik eta Leirek, eta erantzuna zein da, sartu mesedez bideoa. Guik ekimena, kultura, turismo eta kirol jarduera ugari osatuta dago. Horietako batean gaude orain, berrogeita hamar pertsona inguru bildu dira gaur urpekaritza egiteko Pierre-Yves Cousteaurekin. Gehiago nahi baduzue, jakizue, bihar ere beste aukera bat duzuela. Ojo. Haupa. Ondo, ondo, ondo jugatik gira ziren. Oso ondo, eh? Oso ondo, eh? Oso ondo, eh? Aupa! Bost puntu gutxiago orduan, nola gatu da, kalkulein behar deu. Niri oso edukazio txarreko iruditzen zait, gombiatuak ez irabaztea. Ba, ben, Xabi, orduan nesertako jokua, zeu zen, eman gaztegu, saria. Bueno, bat eta bozuek irabazio duzue, saria zuentzako da. Aupa! Esan dezan egia, tabiar zer, tabiar zer, tabiar zer. Ba, ez astutzeko bihar zei merde zuen zuentzako gaur. Mira, mira. Bi agenda! Hola! Bi agenda! Hola! Apuntatu hor, bi agenda! Hola! Zora garri! Bueno! Eskerrik asko, Jon Garate! Venga, agur! Jon, eskerrik asko, Jon Garate! Leire, zuk agenda erabiltzen duzu? Bai, nahi duzu? Eskerrik asko. Badan kasu edo ez? Ni la urtengo alda, seguro. Eskerrik asko, Maiale. 2008 euro, atzendo? Bueno, nik ez komenta jorik egingo, eh? Nire agenda euretza. Listo, listo. Nik ez eta jo, hartu, hartu, Jon. Bueno, bintzat. Ire bidaiak apuntatuko. Eskerrik asko. Bueno, Leire, telebistako lanari buruz izketan aritu gara, baina hizkuntza eta gizante berrikuntzarako laborategian ere bazabiltza, Badalab, ezta? Zer moduz? Ondo. Ondo? Galdetzen duzu, ez? Bai, aber ondo esaten dudan. Bai, ze Badalab esan nahi nuen, ongi esan nahi nuen, baina izkuntza eta gizarte berrikuntzarako laborategia. Bai, Badalab. Zertan ari zarete? Izena dator, zelan da, izena daukana bada. Horretatik, ez? Bada, Badalab. Ba, oso pozik egia zen, oso ondo. Irailean abiatu genuen, bueno, bada urte luzez, ez? Pentsatutako gauza bat, eta hainbat eragileen artean sortutakoa, euskal gintzatik, instituzioarekin, eta, bueno, bla, bla, bla. Eta ja gaur egun, ba, irailetik aurrera ja hasi gara betean horretan zartuta, oso pozik egia zen. Ba, ez dagoelako aitzindaria garelako Euskal Herrian horrelako laborategi bat martxan jartzen, hizkuntza gutxituetarako ez dagoelako intersekzio horretan, ez? Berrikuntza eta hizkuntzaren intersekzio horretan lan egiten duen laborategirik, eta irudimen asko behar da, enpresa egintza baita ere, eta oso polita da, oso lan polita da. Leire, zu basauri arrazara, Bilbon ere azizara, esango dugu nolabait, Euskararen arnasgunetatik kanpo azizara, nolako harremana izan duzuk Euskararekin? Gogorra, oso gogorra. Ba, guri ez ziguten euskara eman, etxean amamak bakarrik egiten zuen, eta bizkaieraz egiten zuen, puntu batean lotxatzen zen, gurekin hitz egiten zuenean, ikastolan ikasten genuelako batu eraz, eta ez zuelako bat egiten horrekin, ez? Eta zuzentzen geniolako, bilatu nolako agien gauzak. Gure maia etzan bat ere ona, eta nik amaitu nuenean, ikastolan amaitu nuenean ikasten, ez nekien ezergatiboa jartzen, ez nukan iztegirik ez nukan ezerre. Eta, bueno, gero goi maiako siketa zikloa eta batxillerra eta egin nuen A ereduan, egon nintzen iaia laurte, iru laurte espainoles ikasten, eta momentu batean, baina, dezidutu nintzenean ikusentzunezkoak ikastera, pentsatu nuen, bazala garaian ere buruari
ez dakit, oportunidade hori edo aukera hori emateko, ez? Gurasoek egindako autu horri eusteko. Eta unibertsitatera joateko autua egin nuenean, euskaraz ikasteko autua egin nuen, eta niretzat unibertsitatea izan zen euskaldegi erraldoi bat. Ni euskaltegira bakarri joan naiz laugarren maila ateratzera, eta ikasi dudan euskara, ikasi dut unibertsitateko lagunekin eta unibertsitateko kuadriarekin, horietako bat, programa honetan daukazu egin zairizar. Eta beraiekin ikasi nuen, euskara hitz egiten. Nire euskara metamorfoseatu da urteetan zehar, ze hasieran ez dakizu oso ondo noren euskara edo zein tokitako euskararekin ari zaren edo zein hitzek, ez? Eta gaur egun uste dut azkenean ibilbide horrek eta ez dakit interesak eta irakurtzea eta musika asko gustatzen zaizkian ez ere, asko edan dut eta gaur egun iruditzen zait naiz dela kapaza euskalki gehienak ulertzeko eta nongoak diren jakiteko, baina bueno, interes bat izan da. Horregatik oso optimista naiz hizkuntzarekiko eta euskararen egoera zein den galdetzen digutenean askotan konturatuko bagina, zenbat pertsonekin hitz egitea daukasun euskaraz eta euskaldundua dagoela Euskal Herriaren gehiengoak eta zeinen zaila dan, ze benetan oso zaila da. Leku batera sartu zuk euskaraz egin eta inork ez zu ulertzea. Hori da oso zaila, askoz zaila, benetan, horrela egiten duzu, baina. Bai, horrela da. Arrozi duzu, baina. Bai, kortasun pixkat. Ba, oso pozik bizi naiz horrekin, badakidalako posible dala, eta badakidalako zuk hizkuntza ohitura hori aldatzen duzunean, zure inguruan aldatzen dela. Eta pertsona bat, kapaz dalako, kuadrilla oso bateko, hizkuntza ohitura aldatzeko. Hori egia da. Nik bizizan dudalako. Hori gertatzen da. Eta ikasten ari zaren momentuan, eta gogoa daukazunean ikasteko, zuk egiten duzunean txip aldaketa hori, eta lotxak entzen duzunean, ze hori da zaiena, lotxak entzea, eta impostora ez sentitzea, ez, bai idazten duzunean, edo bai, niretzat adibidez irratia, ez, nena ipatu duzue. Eta zuk hori zailo da gizu, zamarronea zurekin ere egon nintzen, eta zurekin. Honi lotxa handiarekin joaten nintzen, eta azkenean, ez, daukasunean jende alboan, zuzentzen zaituena, eta esaten dizkizuna gauzak zelan esan, eta nalakoa, horzoa zikasten, ez. Eta, pues hori, baniri asko kostatu izan zaidan gauza bada, lotxak entzea asko kostatu izan zait, eta sikera, telebistako saioak egin izan ditu danean, baita ere, horregatik ikasi nuen laugarren maila. Zuzentzorearen beharrik ez izateko etengabe. Ba, Leire, zorionak egindako lan. Bai, hori xe. Eskerrik asko, posible da. Inolako zalantzarik gabe. Gogoratuko dugu, gaur iluntzean, Tabiar zer saioaren bigarren atala izango dela, familiari buruzko, Leire, saldu zazu segundu batean, zergatik ikusi behar dugu? Guztiok daukagulako familia bat gustatu ala ez, eta guztiok ditugun bizipenak dituztelako beste askok ere gustatu ala ez. Ze izen polita jarri dio zuen saioari, ze gaur, Tabiar zer, joku handia ematen du, eh? Tabiar zer, Leire. Ane errota etxe eta larrei zuazo, izenaren sortzaiak. Eskerrik asko, placer bat izan da zuen ministratea. Jon Artano, eskerrik asko, eh? Datorna azte arte. Urrengoan beste geltoki berri batzuk. Ondo izan? Beste aldera, Xabi. Tira, guazen. Bai. Desaria, no? Bueno, hoy voy a hacer la imposta. Bai, begira, begira. Beti hor daude. Bai, beti hor daude, baina hor ardi bat iantzen maten zaio telebizan ateratzeko gogoa duela, ez da? Bai, ala, iruditu zait. Ariz Gamboa, arratsaldeon. Ez? Arratsaldeon, bikote arratsaldeon ikus entzule guztioi. Hemen ez dut uste ardiek Xabi gogori daukaten telebistan agertzeko, baina nik ala ere ateratzen ditut, badakizue, zuei erakusteko hemen gaudela eta baita gure ardiak nun eta nola dabiltzan ere. Eta momentu honetan, ura nola eraten duen ardi horrek, ikusten alduzue? Bai, ikusten dugu, bai. Ederki ari da, fresko, fresko. Zuzen zuzenean, baton batek galdetu zuen behin ea ura nola jartzen genien ardiei eta tresna horretaz hitz egin genuen, edateko, ura erateko tresna edo gailu horietaz. Etxaldeko leku txoko eta bitxikerietaz egunero zerbait ekartzen dizuet edo saiatzen naiz behintzat. Eta aurretik grabatu egiten dut, normalean bidaltzen ditut irudioiek zuek egunero euki ditzazuen. Baina eske gaurkoa grabatua baino zuzenekoa hobea iruditen zitzaidan, ze gaur beste elemento bat ezagutuko duzue. Biziduna ba, eta mendian jaio zen. Ez dakit zuek ikusi duzuen orain arte, baina momentu honetan ja etxalde barruan egongo da, eta gaur aurkeztuko dizuet. Akordatzen zarete Pili eta Miliz? Egia da! Ai, Pili eta Mili! Oie, behiak ziren, Xabi! Ai, Pili eta Mili!
Hori da, behiak, askotan agertu zaizkigunak, oie, kanpoan daude oraindik, baina kontua da, Pili edo Mili, egia esan ez dakit nori zein izen jarri genion, baina oietako baten txala barruan dago, ze horrek erditu zuen, mendian erditu zuen, eta tokatu zaio momentua, hain zuzen ere, ba, banatzekoa, ja, esnea eratetik, ba, begira, belarra eta pentsua eta gazura, eh? Ze honek ere, gazta egitearen ondoren sortzen den gazura, berak eraten du. Eta hemen daukagu, beraz, badaukazue beste protagonista bat, eh? Albi Etxaldean, hemen egongo den beste protagonista bat kamararen aurrean. Bai, polita, bai, eta familia honditzen ari da, eh? Eta bai, bai. Oraindik ere genioarik emeiratzen dio kamarari, eh? Oraindik bai. Ere ez da oitu, eh, Aritz? Bai, Maialen, pentsazazue, hau, honek ez duela ezagutu orain arte Etxaldea. Hau mendian jaio zen, Aralarren geundela, eta basoan egonda, eta bere amarekin, eta gainontzeko behi eta irikoekin, bertan egonda, baso zelaiko basoan. Eta orain arte ez du ezagutu barruko epela. Eta momentu hontan, banandu egin dugu, eta barrura sartu dugu. Eta orain, bere esku jartzen dugu, pues behar duen elikagai guztia, poliki-poliki, orain bilatzen duguna ez da ja hemendik aurrera hemen hasi dadin, baizik eta amaren magala utzi, oitu eta berriro ere kanpora atera alizateko pausu horretan dabiltza. Beraz, hotelean, gustora dago, eta izen batere, nik Monika jarriko nioke, ez dakit. Monika? Bai, Pilar eta Monika. Monika zeba. Azmatuko Pili, dugu. Pili, Pilar, Monika. Pili eta Monika, bueno, pentsatuko ditugu izen batzuk beretzat ere. Ariz, gaurko bideoa zer? Hori da. Ba, pentsazazue, horrelako animaliak badakizue, hartzaia gara, eta unaiak bagara ere, edo zamaltzainak, igual da zer, kontua da, animaliak ere hil egiten direla, eta animaliak hiltzen direnean ze gertatzen da? Bueno, gauza asko gertatzen dira, baina horietako batetan nagusia sarraski jaleei eskaintzen diegula. Eta nik ezer esan baino, ikusi benetan merezi duelako, hor ikusiko dituzuen irudiak, ikusi gaurko protagonistak. Zer egin, ardia hiltzen dena. Artzaintzaz ari garenean, ardi zaintzaz ari gara, eta adibide asko jartzen ditugu zuen aurrean. Ongizatea, hau da gure animalien ongizatea bermatzeko, ekintza edo ekimen ugari egiten ditugu, hori da gure ogibidea. Baina ogibide horren parte bada heriotza ere. Jaiotza eta bizitza dagoen bezala, heriotza badago, eta hori ere gure kudeak eta sistemaren barruan kontutan eduki behar dugun egoera bata. Heriotza hauek kausa edo zergati askorengatik gerta daitezke. Osasun arazoak egon daitezke tarteko, eta baita ere bizitza propio naturalki daukan bukaera bat dela ulertu behar dugu. Beraz, ardiak zarrak direnean, hauek hil egiten dira. Lehenik eta behin, heriotza bat gertatzen den aldiro zergatia jakin behar dugu. Izan daiteke osasun arazoengatik. Alegia, nolabaiteko izurrite edo nolabaiteko gaixotasun edo gaitz bati lotutako heriotza bat izatea. Hauek ezagutzea oso garrantzitsua da. Askotan aurretiaz ezagutzen ditugu, animalia hauek beren sintomen ondorioz argitu digutelako zein izan den heriotzaren motiboaz. Beste kasu batzuetan ez dugu jakiten zergatik gertatzen den eta orduan laginak hartu behar ditugu. Normalean ezur muin laginak hartzen dira eta hoien ondorioz jakin dezakegu heriotza hori zergatik gertatu den. Behin heriotza daukagula, gorpu horrekin zerbait egin beharra dugu. Eta normalean gorpu hau sarraski jaleen esku. Jarriko dugu hauek baitira modu natural batean gorpu horrek sortu ditzakeen arazoak ekiditeko bitarteko natural bakarra. Hauek sarraski jaleei eskaintzeko orduan, jakin beharra duguna da, toki bereziak, jantoki bereziak daudela horretarako. Abeltzain bakoitzak normalean hoietako bat eukitzen dugu, zeinera gorpu hoiek eraman eta zeinetatik sarraski jaleekin kudeaketa hori egiten da. Sarraski jale hauek leku hoietan
gorpua baliatuko dute beraien elikaduraren dako, baino gainera, elikadura horren bitartez gorpu horrek sortu ditzakeen osasun arazoak, osasun publikoan sortu daitezken arazoak, ekidingo ditu modu natural batean. Horrela, espezie batzuk, hegazti espezie batzuk babesten ditugun bitartean, hondakin bati irtenbidea ematen zaio. Hori, naturak berak egiten du egunerokotasunean, alegia, sarraski jaleen funtzioa hori delako. Beraz guk, abeltzain bezala, erabaki hori hartzen dugu. Gure gorpuzkin horiek hartu eta sarraski jaleen leku batera eraman beraien elikadura bermatzeko. Gorpuzkinen kudeak eta sistema honekin ugatzak, saizuriak, sai arreak, beste harrapakari batzuk elikatzen ditugu beraien espeziei etorkizun bat eskainiz. Gainera, osasun publikoa izan daitekeen arazoei aurre egiten diegu eta abeltzainoi berez gertatuko zaigun errealitate bati irtenbide ematen zaio. Ariz, benetan bideo, ez dakigu, ederra esan, gogorra esan, adjetibo asko izan ditzake bideo honek, baina egia da, horrelako irudiak, ba, atzerriko dokumentaletan ikustera ohituta gaude, baina Euskal Herrian ere, ba, horrelako bideoak ikusteko premia ere badago. Badago, naturaren parte gara, eta izaki bizidun guztiekin partekatzen dugu gure bizitza ere, eta hori da, ba, gure egunerokotasunean eta errealitatean gertatzen den gauza bat. Ez da agerikoa, jendeak askotan ez du begiratzen edo ez du ikusten, baina hau gure egunerokotasuna da. Heriotza, badakizue, bizitzaren gauza ziur bakarra dela, eta guk, kasu honetan, ba, irtenbide hau erakusten dugu, irtenbide hau oso importantea delako. Garai batean, gorpuzkin guztiak erretzea derrigortu zen, gaitz batzuen medio edo aitzakipean, eta horren ondorioz, ba, animalia hauen gorpuzkinak gure naturgunetatik desagertzen hasi ziren, eta horren ondorioz, ugatzak ez, baino bereziki sai arreen erasoak asko hasi ziren eta handitu ziren, gure animali bizien artean, hau da erditzeko zorian zeudenean, edo ahuldadea zutenean, orduan sarraski jaleak izaten diren horiek harrapakari bihurtzen ziren eta arazo eta talka handia genituen. Horregatik hain garrantzitsua da horrelako espazio edo eremuak, erderaz muladar deitzen dieten eremu hauek gorpuzkinak botatzeko propio dauden. Eremu hauetara gorpuzkinak bota, eta bertan sarraski jale hauei ba, beraien bazka eskaintzea, ez? Horrela ekiditen dugu baita ere, gure animaliak ahul daudenean, ba, sarraski jale hauek erasotu ez ditzaten. Baina oso importantea da, eta jakin behar duzu, oso garrantzitsua da, animaliek botika bat daukatenean, botika berezi batzuk dauzkatenean, eta horren ondorioz hil balin badira, edo hori hartuta hil balin badira, orduan ezin dira bertara bota. Eta hau ikuskatzen duten guardak egoten dira. Biologoak joaten dira eta gorpuzkin horien laginak hartzen dituzte jakiteko behar bezala betetzen den. Kontrolatua da eta ezin bestean egin beharrekoa. Ba, Ariz Gamboa, eskerrik asko gaur ere gurekin izatearren eta bihar beste zita bat dugu zurekin, beraz, ez utzi egin. Eskerrik asko benetan, da ongi bukatu gaurko eguna. Bihar itzuliko gara, lehendabiziko orduan, jolasen bidez ikasteari buruz hitz egingo dugu. Leire Martinez ere hemen izango da bere diskotxokoarekin. Eta ondoren musika gehiago, zergatik, ba, Barandiaran, Agus Barandiaran izango dugulako hemen, Kale Jira. Eta jakingo zenuten Zuberoa jatetxea itxi dute, ba, itxi berritan, bertako sukaldaria Hilario Arbelaitz, gurekin izango da bere ibilbideari buruz. Orain gaur egun, bibagu eta bibazuek!